Bueno, arratsaldeon, otsaileko osoko bilkurari hasiera emango diogu. Lehendabizi dugu urtarrileko plenoko aktaren onarpena. El primer punto es la aprobación del pleno de enero. Ez dakit inork ezer duen edo... Bueno, ba, aldeko bozkak. Hurrengo puntua, urtarrileko alkatetzako dekretuen berri ematea. Dación de cuenta de los decretos de la alcaldía correspondientes al mes de enero. Bueno, hurrengoa, kontatzaileak otsaileko kontratuei dagokien berri ematea, repago interventor, sobre contratación correspondiente al mes de febrero. Bueno, hau da, hileroko egin gera. Hurrengoa laugarrena, duintasunez hiltzeko eskubideari buruzko proposamenari Ordiziako udaleko atxikimena. Declaración institucional del Ayuntamiento de Ordizia sobre el derecho a morir dignamente. Bueno, hau da, aurreko plenoan, urtarrileko plenoan, Ordiziako ordezkaria den Mila Sukiak aurkeztu zigun, justo, ba, bueno, aste hortan bertan, Portugaleteko udaletxean, baita onartu zen, mozioaren inguruan gure atxikipena ere baita egiteko aukera, eta bueno, ba, azkenean deklarazio bezala edo, pasatu digu. Ez, bueno, nik uste nahiko garbi geratu zela, ez, aurreko plenoan, eta orduan bakarrik izan, ja, dokumentu ekartzea eta atxikitzea, ez da. Bueno, aldeko bozkak orduan. Denak. Hurrengoa, 2019ko, martxoak 8 erakunde adierazpena, bizitzak, erdigunera izenburu duena. 8 de marzo de 2019, declaración institucional con el lema Las vidas, al centro. Bueno, hau aurreko asteko bileran ere baita aipatu genuen, Eudelek berak pasatutako, proposamenari, bueno, ba, hori jadanik ere baita, ba, gehitzen zion baita beste puntun bat, bueno, printzipioz, bueno, ba, adierazi, bueno, ba, urtero bezala, martxoak 8 bueltan, dugula, eta, bueno, ba, lehengo urtean hasi zan, ildotik, bueno, azkenen presentzia edo areagotzea, kaleetan, eta, bueno, ba, horrek izan zuen, oihartzunen, ondorioz, ba, aurten ere baita, ba, bueno, ildo, berberetik, dijoaze, konpromisoak zehar baita eskatuz baita, udaletxeei. Berdintasun erreala eta, bueno, azken eraginkorra edo, bultzatu, nahiean. Eta, bueno, nahi duzu Mila zure partea edo Bai, bueno, nik uste gutxi gora behera, Eudelek, aurkezten duen, adierazpena dela, baina nolabait, mozio hau edo deklarazio hau egiten duena da, ez dakit, bultzatu greba, emakumeak greba egin dezatela egun hortan, ez da? Eta, bueno, hortik aurrea, dakigun, beti, nolabait, emakumea zen, da, ba, lanen, ze lan motako, protagonista beti, beti lan horiek izaten dira gaizki ordaindutak eta, bueno, nolabait berdintasun, areagotzea, eskatzen du, ez? Baina hala eta guztiz ere, hoi esaten dut, importanteena da emakumeen greba onartzea, bultzatzea eta ahal dan gehiena egitea, baita ere Ordiziko udaletxeko emakumeak egun horretan ere greba egin dezatela. Eta beste aldetio ere, nolabait, urte iaz bezala eskatzen dugu, guk pleno honetako asignazio ekonomikoa udal, Jesus, zinegotzi guztien dagokigun asignazio ekonomikoa, ematea, plataforma feminista 8M ekintzak egiten dien ekintzak, martxoa zortziko egiten dien ekintzak, ordaintzeko edo areagotzeko egiteko, ezta? Eta hori da guztia, momentuz. Hortaz. Aldeko bozkak. Orduan gauzatxo bat, deklarazioa nola geratzen da? Guk aurkeztutako deklarazioa. Berdine da. Berdine. Gehituz. Ah, bale, eske ez dut begiratu. Ez, berdine da. Bai, bera da. Gehituz, bukaera. Bera da. Bukaera eta Ez, ez. Guk aurkeztutako deklarazioa... Bai, baino ez da berdina, ze zuek aurkeztutakoan, Eudelen ez du jartzen, eta zuen aurkeztutakoan bai jartzen du udala atxikitzen dala greba deialdiari. Horregatik. Aurkezten dana, pleno honeta hauxe da, ez da Eudelena. Bale. Eta orduan hau da onartzen dena. Horrek jasotzen du, Eudelek esaten duna, gehi... Ez, ahaztu ezazu Eudelena, zeren Eudelena ez dago gure deialdian. Hau da dagoena deialdian. Orduan proposatzen duzu beste bat. A ber, Ana. Ez, aurkeztu duguna. Hemen dagoena. Hemen dagoena. Ez dakit daukan dena. Bai. Zuk eman diguzu oraintxe bertan, las vidas en el centro. Horixe da. Hau da onartzen dana. Bai. Orduan, Eudelekoa ez. Eh? Eudelekoa ez. Guk aurkeztuta. Hori bai, baina hor, eguneko gai zerrendan dagoena beste bat da. Hori da esan nahi dutena. Ez da. Bai, ez. Ez, ez. 8 de marzo de 2019, declaración institucional con el lema Las vidas al centro. Biak Eta hoi da guk aurkeztutakoa. Ados, biak daude. Biak daude, bai. Bai. Ba, horregatik Eta ni zein dan kontatzen ari geana. Baina ni Eudelena ez dut ikusten hemen. Nun? Baita. Gai zerrendan. Deialdian? Bai. A ber. Gero ondoren bukaeran dago atxikituta zuk bidali zenuena. Ez. Lehenengo puntua. Aprobación del acta del pleno. 2. Dación de cuenta. 3. Reparo interventor. 4. Declaración institucional del Ayuntamiento de Ordizia sobre el derecho a morir dignamente. 8 de marzo. Declaración institucional con el lema a las vidas al centro. 6. Convenio encomienda de gestión material. 7. Aprobación de plantilla. 8. Nun dago hemen Eudelen mozio? Hau da, hoi da ba. Irakurri duzuna. 8 de marzo del Claro. 2019, declaración institucional. Claro. Claro. Ja, baina, ah, vale. Vale. Ulertzen dut. Orduan nik esaten diana da, Eudelena, honekin bat baldin badator bakarrik ikusi beharko da zer desberdintasuna ditun eta honea atxikitu, hori nahi da. Ez, alderantziz. A ber, guk, ni behintzat guk proposatu genuena, zean, komisio edo batzarran, izan zen hau ekartzea gaur honea. Eta ni aurkezten detena da hau, ez dut Eudelena. Esaten dut, argumento bezala, esan dut, ba, Eudelena gutxi gora behera berdin antzekoak direla, baina gurea beste zeo zer badaukela. Eta orduan, hau da guk aurkezten duguna eta guk eskatzen duguna bozkatzea. Bale, Bai. eta orduan gertatzen dena da, gai zerrendan dago bakarrik Eudeleko deklarazio instituzionala. Ze gaizki nik ez banuen ulertu, plenoaren gaien batzordean aurkeztu zan Eudelekoa eta geratu zineten zuk ekarri zenuen beste bat adostatzeko testua. Ez, pleno, batzarran ez zan aurkeztu ezer ez, guk aurkeztu genuen hau. Bueno, orduan sartu behar da beste, osea, honekin sartu behar da puntu urgentziazko bezala, bai zuena edo zuena. Eta bozkatu beharko da bata edo bestea. Bestela, egin beharko da nola geratzen dan ulertzen duzue? Eske desberdinek die, nahiz eta dena kasi igual izan. Bueno, ba, utzi ezazu orduan Eudelekoa alde batea eta goazen bozkatzea hau bakarrik. Zeren berdinek die, baina hau ehantzita daukegu, nik uste hau bozkatu degula, ez? Nik esan dizut egokiena ikusten deala, nahiz eta Eudelekoa gai zerrenda barruan, zuk beste deklarazio bat aurkeztu eta bozkatzen dugu, nahi baduzue biak edo bertan behera zuk erretiratzen duzu eta bozkatzen dugu bat, baina jakin behar dugu ze eduki edukiko du, ulertzen jazue? Bai. Bai. Baina, a ber, baina berak esan zuena bozkatu duguna zein da? Orain nahi badut. Bozkatu dugu, baina Ulertzen dutena da. Ez, A ber, bozkatu dugu, Ana, bozkatu dugu nik aurkeztu goazen detena. simplifikatzea, hau, Ze nik aurkezte detena, bozkatu dugu ze nik irakurri dut eta nik egin dut argumentarioa, eske Ana. Bai, goazen, a ber, goazen, Milak, aurkeztu duena edo, bozkatu dugu bezala, hoi da, bozkatu dugu, hoi da, baina bozkatu dugu, bestea, hoi, sin más, hoi da. Baina ez da. Da bata bestearen ordez. Bueno. Dena bota duzue. Bai. Bai. A ber, hurrengo puntua, seigarrena, kudeaketa materialaren ardurari buruzko hitzarmena Ordiziako Udalaren eta Polizia eta Larrietako Euskal Akademiaren artekoa. Convenio de encomienda de gestión material entre el Ayuntamiento de Ordizia y la Academia Vasca de Policía de Emergencias. Bueno, kasu honetan, beste pare bat edo ohiko bilkuratik pasatu dan gaia da. Azkenean, udaltzaingoen ordezkapenak egiteko, eta bueno, ba, aukeraketa prozesuak egin ahal izateko, zuzenean luzapena edo Arkautera edo pasatu ahal izateko. Ez zait ezer norbaitek duen edo esateko honei buruz. Aldeko bozkak. Bai. Eta, bueno, beste bigarren hurrengo bi puntuak zerikusia dute puntu honekin, hain zuzen ere, bai, plantilla organikoan eta lanpostuen zerrendan, indarrean dagoena da, aurkezten dena orain, provisionalki, baino bai, aurreko puntuarekin, hitzarmenarekin lotuta, eskatzen digute, ekitaldiko plantilla organikoan eta lanpostuen zerrendan, postu horiek baita txertatzea. Eta horiek dira, hori da hain zuzen ere, honetan edo planteatzen dena, puntu honetan planteatzen dena. Bai. Bai, ez, gu labur, labur, gure partetik, pleno honetan da kasu honetan eta aurten, hurrengo bi puntuetan abstenitu egin behar gea. Arrazoia da, aste honetan bertan izan dugula, oso aspalditik, mahai gainean jarri dugun kontu baten eredua, izan da pasaden asteleheneko gobernu batzordean, aurreko batzorde paritariotik zetorren gaia, alegia langile baten ordezkapenaren kontua. Iruditzen zaigu RPTA eta langile, osea, lanpostuen zerrenda urterik urte, onartzen goaz, aurreko urteetan behin baino gehiagotan aipatu dugu, adibidez hizkuntz perfilei dagokionez ez dala behar bezalako jarraipena egiten, eta aste honetan, horren proba bat, izan dugu, ez dakigu nola bukatuko den, baina behintzat proba bat izan dugu, eta gehiegi luzatu gabe esplikazioan, abstenitu egingo gea, berdin aterako da, baina aurreagokoan ere, aurreko puntuan, akademiaren, puntuan, hau da, langilea probesteko udaltzaingorako, baditugu gure zalantzak eta uste dugu eztabaida bat behar duela horrek, baina hori ez dugu noski oztopatuko eta horregatik, eman dugu aldeko bozka, baina hurrengo bi puntuetan, bai R P T-an eta bai langileen lanpostuen zerretan, abstenitu egingo gea aipatutako arrazoiengatik. Barkatu. Guk ezezkoa bozkatuko dugu, bai batei eta bai bestei, nahiz eta igual behar bada konbenio enkomienda horrekin, kontraesan txiki bat eduki dezadan, baina hala eta guztiz ere ezezkoa bozkatuko dugu. Zergatik ezezkoa bozkatuko dugu? Ze, dakiguenez, ja 4 urte daramagu gauza berdinakin, daukeu interinidade bat, nola da, 74,3%, eta legez dagokio 34,3. Eta suposatzen da legea, eskatzen duela gehiena 6% izatea. Daramagu denbora asko horrekin, daramagu ia 4 urte guian, benetan nekauta gaude komisión paritaria, komisión de ez dakit zer bat, esan nahi dizut nolabait beti gauza bera esaten dugu toki guztietan eta segitzen dugu, berdin-berdine. Orduan, ez dugu ikusten inongo gestioa egiten ari denik serio hartuta, Eta, guk ezin gea horrela mantendu prozesu hau gure aldetio, zeren, claro, gu nahi duguna da, dauzkegun, bakante guztiok betetzea eta behar bada beste gehiagoek ere gehiago ateratzea, ez? Baina ezin dugun hartu da prekariedade hori, prekariedade importantea dago, eta mantentzen dugu, beti hori, bate jubilatzen da, eta ala beste pasatzen da, interino, bata jubilatzen da, eta beste, eta gabiltza horrela, hartu gabe, arazoi hartu gabe behar dian neurriak, egiteko, bueno, hartu behar dien neurriak arazo horrekin bukatzeko. Eta hoi da gure argumentu osoa. Bi puntuak batera bozkatuko ditugu. Plantilla organikoa eta lanpostuen zerrendarena. Aldeko bozkak, biak batera bozkatu. Zergatik? Ai, berdin da, ez? Bozkatu behar duzu. Azkenean. Berdintsu bate eta beste. Bai. Aldeko bozkak. No, está votando. Perdona, perdona. Kontrako bozkak. Abstentzioak. Hurrengo puntua bake epailearen izendapena. Nombramiento, propuesta de nombramiento de juez de paz. Bueno, kasu honetan, Eskertu behar diogu orain arte bake epaile izan dan Jose Manuel Otegiri ere, bai, baita bere lana eta bere konpromisoa postuarekiko, funtzioarekiko. Eta, bueno, ba, 8 urte egin ondoren, ba, iritsi zaio, bueno, ba, jubilatzeko kakotx artean edo momentua. Eta, bueno, ba, berriz ere prozedura martxan jarri genuen, ireki genuen, eta, bueno, 4 pertsona dira azkenean guztira aurkeztu direnak, horietatik bi dira ordiziarrak, eta, bueno, ba, horiek lehenesten direnez ere bake epaile izateko, bueno, ba, bi horien artean edo izan da hautaketa. Aipatu, bueno, ba, aurreko egunean ere baita, denok elkarrekin baita egon ginela, eta, bueno, ba, adostasun batetara iritsi ginela, azkenean, bueno, ba, esperientzia lehenestea kasu honetan bake epaile izateko, eta, bueno, ba, hortaz, eta gaino bi ordiziar izan da, bueno, ba, bi izendapen egitea. Bata, Mari Carmen Mendizabal izango litzateke, postua, kargua hautatua izan da, Mari Carmen Mendizabal Mujika, eta gero baita, ba, bere ordezkoa, Julen Arto Manzano baita ere izendatzea. Aldeko bozkak. Zu galdera txiki bat. Bai. Ez dakit orain, esperientzia aipatu duzu nolabait lehenesteko garaian da. Ez dakit zein zuen taldean edo honi buruz. Ah, bueno, bale, aurretiko, ya está. Dan esperientzia eta biak hartzen diran, horregatik galdetu, eh? Bigarren honek ia ez du esperientzia dauken. Ordiziarra izatea, hori da, nolabait lehenetsi dena. Biak ordiziarrak izatea. Bai, eske, a ber, azpimarratu dana ez herrikoa izatea, baizik esperientzia izatea, Mari Carmenen kasuan. Claro. Eta nik galdetu dut honek horrelako zeatan jardueratan ze esperientzia daukan, nahiz eta ordiziarra izan. Ze hemen egon daiteke besteren bat, nahiz eta ordiziarra izan. Badakit, baina nik galdetu dut, esperientzia aldetik zer eskaintzen duen besterik ez dut galdetu. Baina ez dago erantzunik sobra ere. Ja, ez, guk gauza bera galdetu genuen ere, ez da? Zea batzarran, a ber, ze eskatzen zan, beak esan zuen gainera, ze eskatzen zan, bake epaitegia, Jesus begira, izatea, ez? Eta, bueno, ba, dirudienez ez du legea ezertxo ere eskatzen. Baina bai kurioso, guri iruditzen zaigun kuriosoa, ba, gazte bat, holako gaztea, nahiz eta igual horren formakuntza ez eduki, ba, jartzea, bueno, sartzea, eskatzea bere postu hori, ez? Kurioso iruditzen zaigu interes berezi bat zuelako, nolabait. Bai. Ez, deialdia egin beharra dago, baina beharrezkoa dela ez dala inoren bila. Bueno, hurrengo puntua, oinarrizko udal zerbitzuen prezio publikoak zerga tasak ordaintzeko diru laguntzak emateko programa arautzen duen udal ordenantza indargabetzea. Derogación de la ordenanza reguladora de programas de ayudas económicas para el pago de impuestos, tasas y precios públicos de servicios municipales. Sí, bueno, el planteamiento viene del Departamento de Servicios Sociales. Tras analizar un poco las ayudas de emergencia social y el programa de ayudas económicas de ayuda a familias, pensamos que pueden recoger toda la casuística que en estos momentos está desarrollando la ordenanza de las tasas. Por otro lado, también hemos considerado las no trabas, pero sí la complejidad del procedimiento administrativo, de burocracia, que se simplifica con las ayudas de emergencia social y con el programa de ayudas. De esa forma relajamos un poco el trabajo burocrático y todos los casos que se están dando a través del programa este de bonificación pasan a ayudas de emergencia social y al programa de ayudas económicas. Nada más. Aldeko bozkak. Eta galderri bueno, hemen aurrekoan bidali ziguten, ba, zuk orain aurkeztu duzun mozioa, eta gero baita aurrekoan baita gobernu batzordean edo plantatu genuena. Hala lehendabizi puntua sartu beharko litzateke, ez? Bai, puntu bezala, urgentziazko puntu bezala sartu behar da, bozkatu egin behar da, gero puntua. Bale. Bueno, da parkaldi mugatuko eremuak arautzen duen udal ordenantza aldatzea, modificación de la ordenanza reguladora de la zona de estacionamiento limitado en el término municipal de Ordizia. Puntua sartzen aldeko bozkak. Bale. Bueno, kasu honetan, ja, bai, azaroko plenoan, bueno, planteatu genuen ja, gaia, printzipioz proiektu piloto bezala, ba, gune gorria edo planteatzeko, hain zuzen ere eskalaria bezala ezagutzen dugun, auzoan. Auzo honetan, bueno, azkenean, aparkatzeko, arazoa igual areagotzen da, ba, bueno, azkenen, dituen ezaugarriengatik, bai urbanistikoak, bai gero, bueno, mendia, trenbidea eta ibaia ere, eta, bueno, ba, alde horretatik planteatu genuen, ja ezartzea hau eta bertan planteatzen zen ja tasa bat edo ezartzea, bertako bizilagunentzat. Tasa, bueno, egia da baita gure, duda izan genituela, tasa horren, inguruan, baina, bueno, azkenean planteatu zen, kobratzea. Eta, bueno, pixkat, ondoren, bizilagunekin eta baita, egon da, bueno, ba, proiektu piloto izanik, ba, piloto, izateko edo, bueno, ba, azkenen pentsatu genuen, aurten, gutxienez piloto proba bezala den bitartean, bueno, ba, tasa hori edo ez, kobratzea, tasetan. Eta hori da, hain zuzen ere, ba, bueno, ba, plenora dakarguna. Bueno, guk uste dugu beste, bueno, pleno hau dela beste inprobisazio ariketa bat, eta, bueno, lehenengo inprobisazio ariketa da, lau haizetara zabaldu zenutela, plenotara hontara aurrekontuak ekarriko zenituztela, prentsan, komunikabide guztietan, eta ez dago aurrekonturik. Zergatik? Ba, lehenengo titularra saltzen dezutelako eta gero hitz egiten dezutelako kontu hartzailearekin. Eta honekin, gertatzen da berdin, berriro astelehenean tokiko gobernu batzordean ezustean sartzen dezute, gai hau, eta bai, azaroan esan genizuen abstenitu ginela. Zuk esaten duzu bizilagunekin egon zeatela, ez, ez. Egin dezute berriro publiko sare sozialetan eta jaso dituzute kexa pilo bat. Eta orain berriz, goaz inprobisazio ariketa bat egitea eta berriro ere planteatzea ordenantzan aldaketa espres eta txapuzero bat. Azaroan esan genizuen abstenitu egingo ginela eta esan genizuen zergatik. Argi daukagu guk ere bai, eta hori defendatu dugu, mugikortasun eredun aldaketa bat egon behar dala, azterketa bat egin behar dala, egoiarrentzat, zonak finkatu behar diela, baino, horrek eskatzen du azterketa sakon bat, eskatzen du legegintzaldi osoan izozturik egon dan TAOko langilearen oposaketa berriro martxan jartzea, ze holako aldaketa bat eskatzen du kontrol bat, eta udaltzainek esan dute ez dutela baliabiderik kontrol hori emateko, eta abstenitu ginen baita ere berriz, azaroan ere gertatu zalako, orain gertatzen ari dan gauza berdina, plenoa ospatu baino lehen, eta erabakia hartu baino lehen, berriro, nola gustatzen zaigun Instagrameko titularrak ematea, sare sozialetan ja saldu zenuten, hori martxan jarriko zala, eta erabakita egongo balitz bezala saldu zenuten, pleno honekiko erabateko errespetu falta erakutsiz beste behin. Eta okerrena da gaina, aldaketa honek eskatzen duela azterketa bat, eta azterketa horretarako dirua zuen eskura jarri gendula, iazko 2018ko aurrekontuen emendakin baten bitartez. Zuek eskatu zenuten aurrekontu bat, zuek, mugikortasun mailean. Eta oso garestia omen zan. Guk zuek eskatutako azterketa hori egiteko 30.000 euro jarri genituen eskura. Eta hor dituzue, hor dago partida, eta hala eta guztiz, ez duzute erabili. Eta orduan, zer egin zan? Bai, kafeko langileek Beasainen beste azterketa baten ondorioz eta herri guztien egindako azterketa baten ondorioz aparkaldia mugatuta gero, ba, arazoa Ordizira etorri da eta hor arazoa noski existitzen dala. Baina hor ere bai, bueno, saldu zeniguten ordenantzan aldaketa espres bat, probaldi epe bat izango zan, baino probaldi epe bat horrela aurreikusita zalako baino, benetako aldaketa baten prozedura askoz ere sakonagoa izan beharko litzatekelako. Baina probaldi epe hortan, ez dakigu zenbat denboraz, ez dakigu ze baliabide jarriko dian eta ordenantzan azaltzen da kontrol hori egiteko. Esaten duzu bizilagunekin hitz egin dezutela, baino ez da bando bat ere jarri auzo guztian bizilagunei azaltzeko gaia nola joango dan, eta bizilagunak berriro jakin dute Facebook bitartez. Eta jakin dute egoiliar izateagatik duten eskubide horregatik txartel bat eskuratu behar dutela, eta txartel hori ordaindu egin beharko dutela. Eta kexatu egin dira. Ez zaielako gauzak behar bezala azaldu. Eta orduan guain berriro konpontzeko gatoz berriro ordenantzan aldaketa espres batekin. Eta nik uste dut, eta ez zaigu aurkeztu, aldaketa hori, pixkat, teknikoki edo azaltzen digun udaltzaingoaren txosten bat. Eta udaltzaingoak gaur arte, telefonoz deitzen baldin badezu eta galdetzen baldin badiozu zer egin behar duen, egin behar duzun txartel hori eskuratzeko, ari da esaten ordaindu beharra dagola. Nik uste dut, ez da kasualitatea, hauteskundeen aterean gaude eta orain azaroan ordaindu behar zana, orain ez da ordaindu behar. Orduan ez dakiguna da, aurrekontutan diru sarrera horiek, aurreikusita zeuden diru sarrera horiek, kendu dituzuten, txartelen kostua, orekatuko dan, kontrolerako alokatu behar dian, makinaria horien kostua, nola orekatuko dan, edo ez dakit hemendik eta maiatzera, beste tasa batzuk ere bai kenduko dituzuten. Eta okerrena da, orain proposatzen duzuten aldaketa honek, inprobisazioa aldaketa honek, arazo gehiago ekarriko ditula. Inprobisatzen ari gealako. Eta esango dizu zergatik, 900 auto inguru erroldatuta dauden eremu baten 200 plaza ditugulako erreserbatuta, eta dohainik dian txartel horiek kostu bat zuten, garajea dutenak ez eskatzeko eta pixka bat kontrolatzeko, baina doakoak baldin badia eta 900 erroldatutako kotxe horiek txartelak eskatzen badizkigute eta 200 plaza baldin baditugu, hor sortu behar zaigun arazoa gero nola kudeatuko dugu. Zenbat txartel eman behar ditugu 900? Muga ongo da, lehenengo etortzen danak, izango du eta bukatzen badiez, hori dena pentsatu dezute? Nik uste dut ezetz. Eta kontroleako baliabidek aurreikusi ez dienen, eta arazoak sortzen dienen, eta bizilagunek udaltzaingora deitzen dutenean esanez arazo bat dagoela, eta udaltzainek esaten dietenen ez daukagu baliabiderek eta ez gea jungo, orduan zer gertatuko da? Esango dizut, ez dakizue. Baina kexak egongo dira berriro Facebooken eta etorriko zeate berriro, beste inprobisazio ariketa batekin. Ez da lehenengo aldia, Antzeko kasuak bizi izan ditugu. San Juanen ere txakur parkea joango zan. Esku orri bat eta dena banatu zenuten. Bizilagunak kexatu zien arte. Eta gero bat batean, aldatu egin zan kokapena. Hori da azkenean. Facebookeko titularrak eta iruzkinak dira, udal gobernu honen norabidea finkatzen dutenak. Eta gu azaroan abstenitu egin ginen, ez dakit, beste proposamenik ere badagon, baino ez zaigu iruditzen, horrela gaia konponduko denik, inondik inora. Ni erabat ados gaude Adurrek esandako guztiarekin eta azaroan ere argumentazio eman genuen, mantendu egiten dugu. Hala eta guztiz ere, ordenantza hau onartu egin zen eta, eta holako zeo zer egin behar baldin bada, guk proposatzen duguna da ez aldatzea ordenantza, baizik eta transitoria bat jartzea, esanez epe baten, epe bat jarri, ez dakit zer, 6 hilabete, hori esaten duzuen, nola esan duzu, dala piloto, ez da piloto, hoi, A ber, zenbat denboraldi izan behar don, eta denbora horretan, jarri, hor ez da ordainduko, baina gero bai, eta bueno, bide baten denboraldi horretan aukera baldin badau, mobilitate guzti hau pixka zuzentzen eta saltzen eta ja konpontzea erabat, hor puntu bat jasotzen dugula, ez? Esaten dut, osea, gure proposamena izango zen disposizio transitoria bat, baina epe bat jartzea. Esan ez da ordainduko epe honetan, baina gainean jarrita, garbi ze epea izan behar duen. Bestela, eske, hoi da, bestela gabiltz, guain aldatu, guain ez, guain konbenitzaigu aldatzea, guain ez, hau ez da funtzionatzen horrela ez. Seguridad juridika pixka bat behar da ere herri honetan. Bueno, a ber, pilotoa dela, nik uste argi eta garbi izan genuela hasieratik, eta gainera, printzipioz, kontrola gure asmoa ez zan ordenantza edo aldatzea edo egitea, baizik eta martxan jartzea proiektua. Gauza da, aipatu duzun segurtasun juridiko horregatik, aholkatu zitzaigun arautegia edo ordenantza baten bidez egin behar zela. Barkatu. Ez da entzuten? Egin, ba, ja, ja. Bueno, itxoin. Eta bueno, keja asko, keja asko ez dira izan. Keja asko ez dira izan. Badago baita jendea alde dagoena kobratzeko, keja asko ez dira izan. Bizilagun batzuekin egon gea etorri direlako eta gurekin nahi izan dutelako egon. Eta bueno, entzun egin digu. Guk badakigu azkenean auzo horretan dagoen arazoa, 150 plaza azkenean dira, azkenen falta direnak, bertan dauden bizilagunen beharrak edo asebetetzeko. Eta bueno, aipatu duzun argumentua garajeak edo erabiltzearena edo hori, bueno, azkenean, bueno, nik uste baita bultzatu behar dugula jendea ere, baita erantzukizunez jokatu eta bueno, garajea baita erabiltzea, baina baita gauza bat argi dago, hau gaueko neurri bat dela, hau da, arratsaldeko 8:30etan martxan jartzen den neurri bat, hurrengo goizeko 9:30 arte dela. Gauez da bakarrik. Gauez, bizilagun guztiak etxera bueltatzen dira. Aparkatzeko tokirik ez badute, garajeak baita okupatuko direla. Hori ere. Eta bueno, pilotoa izanik, bueno, defendatu dugu piloto izaera izatea ere, jakiteko kasuistika guztia. Eta bueno, publiko egin zan momentutik kasuistika, bueno, hasi dira agertzen gremioak, merkatarik, eta bueno, hainbat, eta hainbat, eta hainbat, eta hainbat, bide. Eta bueno, guzti horiek dira hain zuzen ere, jakin nahi ditugunak. Hain zuzen ere. Eta bestela, bueno, eta bueno, sin más, aipatzeko txakur parkean asuntoan ez zan improvisazioa izan. Txakur parkearekin egin genuen luzatu proposamen bat bizilagunei. Jakitekoa behar ados zeuden edo ez, galdetu egin genien. Ez genuen bultzatu hori bertan egitea, nahi genuen jakin, a ber, bizilagunek zer pentsatzen zuten. Gero erabakitzeko, erantzuna izan zan ezezkoa, eta bueno, ez zan egin, hori da hain zuzen ere egin genuena, ez genuen inposatu, neurri bat. Eta transitoriarena, bueno, agian izan daiteke, bide bat, hilabete batzuetan, ez kobratzea jakiteko, eta gero, bueno, epe hori edo, pasatzen denean, bueno, ja erabakitzea, dagokion, ja hurrengo gobernuari erabakitzea egin behar dena, tasa horrekin. Bueno. Por mi parte comentar que de improvisación yo creo que nada. Este tema lleva en la mesa de movilidad mucho tiempo, dándose argumentos, razonamientos, ideas, mucho tiempo. Otra cosa es que como vosotros no estáis en la mesa de movilidad, pues igual os ha llegado un poco más tarde, pero mucho tiempo debatiéndose en la mesa de movilidad. O sea, de improvisación, nada. En cuanto a las quejas que decís, pues no sé si son muchas, pocas o regulares, ¿no? Pero al final se trata de eso, de una prueba piloto en la que se recogerán las quejas, las propuestas, se analizarán las nuevas situaciones que se puedan dar. Nosotros en la mesa de movilidad éramos incapaces, yo por lo menos era incapaz de descubrir toda la casuística que se puede dar en torno a trabajadores autónomos que tienen que hacer obras en esas calles, comerciantes con sus dependientes cómo aparcan, si hay dos coches en una casa o uno lo mete en el garaje, el otro no, en fin, había un montón de situaciones que a mí personalmente y en la mesa de movilidad nos sugerían que toda esa casuística en algún momento determinado tenía que comprobarse. De ahí el carácter de prueba piloto. Y ese mismo carácter de prueba piloto dota a la ordenanza de un carácter transitorio, es decir, en el momento en que se recojan todas las quejas, las propuestas, las ideas, en que la policía municipal controle y determine qué situaciones se están dando, pues eso, como cualquier prueba piloto, se aplicará o se adaptará a la nueva normativa. Yo no lo veo, ya te digo, como improvisación no, porque se ha dado vueltas en la mesa de movilidad. El jefe de la policía municipal también le ha dado vueltas, fue sugerencia de él el tema de la ordenanza, porque decía que con una ordenanza le da a él seguridad jurídica y fuerza para actuar. Yo no era partidario, yo creo que era mejor establecer unos criterios, comunicarlos y luego probar, ¿no? Pero bueno, él lo estableció así, yo no tengo ninguna pega en aceptarlo, y es un periodo, pues, yo digo, pues, una prueba piloto, un proyecto transitorio que luego nos darán pistas, pues, para poder ordenar si cumple el objetivo que inicialmente nos planteábamos, que era el de reconducir un poco los aparcamientos que nos vinieron de Beasain, los de CAF, para ver qué resultado da en toda esa zona. Ese es uno, ver un poco cómo responden los vecinos también con sus aparcamientos, ver qué horarios son los más conflictivos. Bueno, todo eso nos aportará la prueba. Yo por eso creo que es normal una prueba, un proyecto piloto, y que es, su propio nombre lo dice, tiene un carácter transitorio. Voy a responderte en castellano, Iñaki, porque la compañera bastante trabajo tiene con esta banda sonora que parece que ha sido adecuada precisamente a este punto carnavalesco. Cuando hablas de que no es improvisación y encima lo matizas y hablas de la mesa de movilidad, primero una pregunta por si yo estoy equivocado. ¿Desde cuántas veces se ha juntado desde octubre pasado la mesa de movilidad? En octubre ya estaba la decisión tomada. No, por eso te digo que improvisación, nada. No, es que el último acta que consta es del 20/2/2018, pero no, da igual. Hace un año que no hay actas de la mesa de movilidad. Si las ha habido en las reuniones, las actas no están. O por lo menos no se han colocado donde debían. De todas formas, fíjate tú la capacidad que tienen algunos de sin estar, promover para este tipo de necesidades de movilidad, de estudios y demás, promover capital económico incluido en un presupuesto que es el que tenemos actualmente, pedido precisamente en la mesa de movilidad para realizar un estudio sobre todo esto que estamos hablando, y tú, como parte del gobierno, no sé si has pedido o no has pedido a tu gobierno, al gobierno que estás apoyando, que se haga o no se haga ese estudio, porque el dinero lo teníais gracias a nosotros. Es decir, teníais una petición en la mesa de movilidad en la que tú sí estás, y el resto de los partidos que están aquí representados también, nosotros no vamos, ya sabéis los motivos, pero no nos vamos a explayar ahora en eso. Entonces, en esa mesa de movilidad en la que no estamos, pedisteis hacer un estudio y como era muy caro, decidisteis no hacerlo, acerca de esto que está pasando en el pueblo con el aparcamiento. Resulta que nosotros os damos el dinero a través de una enmienda y no habéis hecho ningún estudio. Mirad qué capacidad tenemos de ofreceros la posibilidad y no hacerlo. Y cuando estamos hablando de improvisación, es que en noviembre pasado, como tú bien dices, para octubre se había tomado la decisión. Y nosotros nos abstuvimos en este término por todo esto que también estamos diciendo y no vamos a repetirnos, que esto requiere de un análisis más profundo. Pero esa propuesta que vosotros trajisteis y aprobasteis, venís ahora, 2 meses y medio después, a echar un parte atrás, pues por no sé, yo creo que habría dado la explicación del por qué, pero no sé por qué cuestiones. Adur también lo ha dicho claramente, has hablado de la policía municipal, la propuso. La policía municipal hasta ayer ha estado diciendo a la gente que llamaba por teléfono que tenían que pagar por una tarjeta y resulta que ahora no van a tener que pagar. Entonces, la policía municipal, ¿qué información tiene del equipo de gobierno para el desarrollo de esta área? Y es más, ¿dónde está el informe de la policía municipal que acredita lo bueno o lo malo que es este cambio ahora para la normativa? Porque el lunes yo solo hice un comentario a este respecto, creo, igual hice alguno más en la reunión que tuvimos de la comisión de gobierno, pero fue la de, evidentemente, no va a dar los mismos resultados una prueba piloto que se ha diseñado para una zona con unos pagos determinados por lo que sea, gusten o no gusten a la ciudadanía, porque claro, si preguntáramos a la ciudadanía si quiere que pagar impuestos o no, seguramente el 90 y tantos % diría que no. Entonces, no sé si deberíamos responder también ante una circunstancia de ese tipo por lo que diga la mayoría de la ciudadanía o no. Entonces, yo lo único que dije el lunes fue que si esta prueba piloto que vosotros presentasteis con una serie de cobros, o sea, una serie de tasas, se hace sin ellas, Adur ha dado una explicación muy clara. Si es gratis, Evidentemente, porque somos así la sociedad, va a haber más gente que lo pida, tenga garaje o no tenga garaje. Si va a tener que cobrar a través de una transitoria, como ha comentado Mila, porque el señor alcalde acaba de decir que sí, podemos tener unos meses y luego ya el siguiente gobierno que decida. No, no, es que está aprobado y está decidido. Lo que está decidido ya está decidido. Una norma transitoria lo único que hace es poner un periodo de transición en el que se efectúe de cierta manera, en este caso sin cobro, pero luego pasa a estar en vigor aquello que está aprobado, no que un gobierno venga a decidir, o un gobierno futuro o el mismo venga a decidir qué hace después. Entonces, yo solo dije lo siguiente, no puedes sacar unas conclusiones iguales si lo haces de una forma o de otra. Yo sé que duele en víspera de elecciones tomar decisiones de este tipo y que la gente te venga encima. ¿Ahora nos vais a cobrar? Sí, duele, pero hay que asumir la responsabilidad de lo que se hace. Lo que no se puede venir es... Además, miento, con este tema hice dos comentarios. Uno ese y el segundo fue que, por favor, no nos trajerais el cambio el jueves, que es cuando lo hemos recibido. Ayer hubo un problema de servidor que era miércoles y no lo recibimos, pero hemos recibido hoy. Solo dos cosas dije, la primera y la segunda, que no lo recibiéramos el jueves. Si eso no es improvisación, pues entonces habrá que mirar y cambiar la acepción del diccionario. Bueno, yo dos cositas. No vamos a entrar ahora a valorar, a argumentar lo que ya argumentamos en su momento de por qué no estamos en la mesa de movilidad, ¿no? Aquello fue una polémica que que todavía no habéis sido como equipo de gobierno capaces de resolver. Pero es un creo que es un problema muy claro y muy patente en este equipo de gobierno de lo que es el sentido democrático, de lo que es la democracia en sí. Y no me mires, no te rías, Iñaki, es clarísimo el tema. Clarísimo, y entonces quedó patente. Y ha seguido patente hasta ahora y terminaremos con la legislatura y quedará todavía mucho más claro. En cualquiera de los casos, el alcalde dice, no, si es que hay algunos que no se quejan, que dicen que ellos están gustosos de pagar. Pues si la gente está gustosa de pagar, ¿para qué vas a cambiar nada? Utzi ezazu, ba, ordaindu dezatela eta punto, que paguen. Entonces, que no hay quejas, porque hay algunos que se han quejado, pues sean algunos serán los mínimos, pero si hay gente dispuesta a pagar, pues ya está, no cambiamos la ordenanza. Y listo, y listo. Yo no lo veo, e insisto, la transitoriedad no es de la norma, la transitoriedad que se propone por no andar otra vez cambiando ordenanzas es una transitoria en la misma norma. Decir, bueno, pues si es piloto, 2 meses, 3 meses, 3 meses, punto, y pelota, porque ya está aprobada la ordenanza. Eso entiendo yo, vamos. Ese dato no lo tenemos. No, porque para tomar una decisión, porque claro, si hay un 90% de quejas, igual tiene más peso pero, a ver, que si son un 5. Entonces, no sé, se ha tomado una medida aleatoria o hay una base porcentual que dice que efectivamente hay que rechazar. No, nosotros no tenemos. Por lo más, a ver, la medida tenemos claro que es positiva, que es buena, y al final sabemos que va a mejorar el bienestar de la vecindad del barrio. Las personas con las que hemos estado, pues al final nos han transmitido... ¿Pero qué porcentaje con respecto al número de vecinos que hay allí? No, son pocas personas con las que hemos estado, vale. Son pocas personas, pero bueno, nos han hecho reflexionar, nos han hecho pensar. Ya. Les hemos escuchado y nos han hecho pensar que al fin y al cabo la realidad, aparte de la morfológica de la zona, es que hay un déficit de 150 plazas ahí, en ese barrio. El horario es muy limitado, es solo el nocturno, de 8:30 de la tarde a 9:00 de la mañana siguiente, durante 5 días. Desde las 8:30 de la mañana hasta las 9:30 de la desde las 8:30 de la tarde hasta las 9:30 de la mañana del día siguiente. Son muy limitado, que no tiene tampoco tantas complejidades como para poder controlar. Nos parece que es relativamente sencillo el poder controlar esto en esa franja horaria. El hecho de que somos conscientes de que no hay aparcamiento para todos y que a la noche no hay aparcamiento y van a usar el garaje también, es así. Entonces, no es que sea un gran favor el que estamos haciendo, estamos facilitando e insistimos, siendo piloto, queremos conocer toda la casuística que existe en ese barrio, que va a ser pues, numerosa. Y a partir de ahí, pues ya ir tomando las decisiones en los lugares que, bueno, pues que proceda también a A ello. No, yo por mi parte simplemente insistir que el carácter piloto del proyecto creo que es el idóneo, que si hasta ahora la policía municipal está informando de que hay que cobrar es porque todavía no hemos aprobado la ordenanza, o sea que ellos tendrán que funcionar con la anterior, me parece lógico. Si se aprueba esta ordenanza, entonces se informará a la policía municipal y actuará en consecuencia. Y yo espero que de esta prueba piloto saldrán muchas situaciones que no hemos sido capaces de prever, que para nosotros igual serán novedosas, otras nos justificarán un poco en las medidas que se hayan podido adoptar y de ahí ya saldrá un modelo de aparcamientos y de zonas rojas, azules en esa zona, que espero que sirva para lo que tiene que servir. Nik, bueno, ezer baino lehen esan nahi nizuke hasieran esan duzula udaltzaingoak parte hartu zuela aldaketa guzti horretan eta bazirudien aldaketa hontan ere parte hartu duela eta guain esaten diazu nik banekina. Aldaketa honen inguruan ez zekiela ezer eta ez duela parte hartu. Eta bai, noski baietz, ez dugu eztabaidatu behar ereduaren inguruan, esan dugu ados gaudela. Hasieratik gertatzen dena da zuk proba aldi bat egin nahi baldin baduzu edo proba piloto bat egin nahi baldin baduzu, aurretik finkatu beharko duzula zenbat denbora izango dan, ez dakit ze gertatu behar dan proba aldi hontan beste auzotako bizilagun batek hemen aparkatzen baldin badu, gauez. Gauez nik dakidala udaltzaina ez dago. Orduan, udaltzaina ez dagonean eta beste auzoko norbaitek aparkatzen dunean, eta hor ikusten dunean txartela daukanak ez daukala lekurik, ze gertatuko da. Gauza guzti horiek ez dira hausnartu. Eta gero, doakotasun horren inguruan, nik uste dut argi eta garbi, proba piloto horrek emango dituen emaitzak ez dira berdinak izango ze ordainketa horrek nahiz eta simbolikoa izan arrazoi badauka eta arrazoi hori teknikoa da. Ez kostuak bakarrik estaltzearena eta azterketa guztitan eta bestela izozte handi bat aurreikusten denean gomendatzen diot alkateari herritik buelta bat ematea, errealitate bada, askotan nahiz eta garajea izan, bizilagunek eta jendeak ez dutela, ez dugula garajean aparkatzen, eta hori errealitate bada. Eta proba piloto hau egin behar baldin badegu, ez dakigula ze epetan, eta orain esaten baldin badugu doakoa izango dala, ordenantza aldatzen dugulako, gero berriro aldatu beharko da, baino 500 txartel baldin baditugu, eta gero erabakitzen baldin bada ordaindu beharko dala, ze txartel eredua aldatuko dugu, aldatuko ditugu txartel guztiak, ze ingo diegu, denai itzultzea derrigortu, eta egon beharko da udaltzaina ikusten zenbaki hau, zenbaki honek ordaindu du eta beste honek ez, eta banan-banan joan beharko da, hori dena nola egingo da. Daude galdera pilo bat, eta nik uste dut ez dituztela planteatu ere egin. Eta nik uste dut, Milak egin duen proposamenarekin erabat ados, ze azkenen onartzen baldin bada disposizio transitorio bat edo behin-behineko bat, behintzat, bizilagunek jakingo dute orain doakoa dala, baina ez dakit zenbat hilabetetan, sartuko dala indarrean eta zerbait ordaindu beharko dala, eta orduan eskatuko du benetan behar dunak, eta horrela egingo balitz, aterako ditugun ondorioak, errealitatetik zerbait izango dute, baina azkenean esan nahi dut, doakoa baldin bada, ez dakit, margotu lurrean eta ahaztu txartelekin, ze ez dute, nik uste dut ez dute ezertarako balioko, etorriko da mundu guztia, eskatuko dute, eta hortik ateratzen ditugun ondorioak ez dira izango erabilgarriak. Muga bi txartel etxe bakoitzeko da, eta txartelaren iraupena azkenen urtea, indarrean dagoen urtea da, urtero berritu behar da txartela. Nik barkatuko diguzue, gaur oso hiztun etorri gea eta ni honekin kostatu egiten zait hitza hartzea. Orduan, nik gai honekin bukatzeko hiru gauza bakarrik. Guk doa aurretik esatea, azaroan bezala, egiten ari gean kritika funtzionamenduaren kritika da, eta gauzak eta hartzen dituzuen erabakiak nola hartzen dituzuen. Guk ez dugu esan ez gaudenik ez alde eta kontra, tasa hori kobratzekoa ala ez kobratzekoa. Ez dugu esan, ze iruditzen zaigu, gauzak egiten dien bezala, ezer gutxi balio dula, posizioa agertzea, hori lehenengo gauza. Bigarrena, asko harritzen naula, uste dut Emilak esan dula eta gero Adurrek berretsi, baina asko harritzen nau, Josemi esaten dezunean, Herritar gutxi batzuekin, gutxi azpimarratu duzu hainbatetan, egon eta gero hausnartu duzuela tasa kentzea, baina aldez aurretik esan duzu, badagoela jendea onartzen duena pagatzea. Orduan, arraro egiten zait, jende gutxirekin egon, ordaintzearen aldeko jendea dago eta zuek erabaki duzute kentzea gutxi batzuekin egon da. Ez dakit hausnarketa hori nondik datorren. Eta hirugarrena galdera da. Proba piloto honek irauten duen bitartean, ze araudiak ere jasotzen du nola egongo dian kontenplatuta aurre egiten dian arau hausteak. Orduan, piloto proba honek irauten duen bitartean, zer gertatuko da udalerriko beste auzune bateko bizilagun batek zona gorri horretan aparkatzen badu? Hau da, isuna jasoko du, edo eskatuko duzute baita ere isun horretaz eximitzea, edo nork egin ahalko du orduz kanpo, edo nola neurtuko da hori? Ez dakit hitz egin da dagoen, edo ez, edo? Ordenantzan nik uste garbi jartzen dula, bakarrik bizilagunek edo behintzat txartela dutenek aparkatzeko aukera izango dutela bertan gaueko 8:30etatik goizeko 9:30etan, hori da. Zer? Azken udaltzainek? Orain udaltzainek? Hobe, a ber, gauen trafikorik ez dago. Azkenen hemen arazoa da lehen ordukoa, a ber, hemen arazoa da gaueko lehen ordukoa eta goizeko lehen ordukoak. Eta goizeko ja 6:30etan ja baditugu udaltzainak ere. Alegia, udaltzainik nola ez dagoen, gaueko 10etan aparkatzen duenak beste auzune batetik gauza horretan da 8etan joaten dana, bueno, libre. Behintzat. Behintzat. Aldeko bozkak. Azkenen ze bozkatzen da transitorioa, bozkatzen da horrela uzten duzute? Hau transitorioa da, azkenean 2018koa. Ez, hau ez da transitorioa, hau da aldaketa bat. Nik proposatzen dutena da disposizion transitorioa bat jartzen, epe bat. Ez da, 3 hilabeten ez da zea kobrauko. Eta hortik aurrea, bai, tasa bera ordenantzarena. Bueno, guk planteatzen duguna da 2018a, oi, barkatu, 2019a, horrela planteatzea, eta gero tasak onartzen direnean, onartuko dira ja dagokion tasarekin. Ordenantza. A ber. Bai. Hau da aldaketa bat ekarri dana, eta da 8. artikulua aldatzea eta esaten duen tokian suprimatzea, hau da kentzea tasa hori. Zuek nahi baldin baduzue, proposatzen baldin baduzue, disposizio transitoria bat sartzea, ikusi nahi duzuen bezala, baina ordenantza aldatu beharra dago. Hau da, sartzen da una disposición transitoria, se modifica el texto de la ordenanza, eta horretarako prozedura berdina. Bai, baina transitorioa bukatzen danen, ordenantzak jarraitzen du inongo aldaketa bat gabe, eta hor bukatzen da, baino hemen aldatzen ari gara ordenantza, eta berriro erabakitzen dugunean kobratzea, berriro aldatu beharko dugu. A ber, arrazoia duzu nahi dut esan, hori horrela da. Ordenantza transitoria bat sartzeko, adizional bat sartzeko, edo derogatoria bat sartzeko, nahiz eta artikulu barruan ez izan, aldatu beharra daukezu, ze azkenean da aldatzea. Baina egia da, zuk esaten duzun bezala, daukela abentaja bat o bentaja bat. Da, transitoria hori bukatzen danen epean nahi duzuna jarri, hori indarrean ez du jarraitzen. Orduan, ordenantza ez duzu aldatu beharrik berriro, tasa jartzeko, porque con una disposición transitoria estás regulando transitoriamente el tiempo que establezcas. Orduan, epe hori bukatzen danen, la condición resolutoria, digamos, de esa transitoria se da y la vida de la ordenanza sigue en vigor y la transitoria deja de tener efecto porque se acaba el plazo. Guain, nik esaten diana da momentu honetan, aldaketa egin behar dala, jende aurreko epea berdina, solo que en vez de suprimir el artículo 8, izango litzateke nik egin beharko nuke edo proposatu beharko genuke una transitoria epe batekin, eta ni saiatuko nitzateke, disposizio hori lau lerro ematen, zuek erabaki behar dezuena da epea. Vale? Bai, baina Ni jarriko nuke una transitoria que diga en referencia al artículo 8 que establece una tasa, se hace saber que durante el plazo de un año de 8 meses desde la entrada en vigor de esta ordenanza y su publicación en el boletín, estará exenta del abono de esa tasa y a cuyo plazo de finalización indarrean sartuko da zortzigarrena sin necesidad de un nuevo acuerdo plenario, logikoki. Eta kontzeptualki oso aldaketan garrantzitsua dago, ze guk onartu gendun azaron zerbait, eta esaten ari zea, gauzak erditxukun edo egiten diala, ze aldatzen dezunean ordenantza, hemen planteatzen dan bezala, esaten dezu ja, tasa horrek ez daukala zentzurik eta ez dala ordaindu behar. Eta gero, etorri behar duzu berriro esatea ez, esan nizun azaroan ordaindu behar zendula. Esan dizut otsailean ezetz. Eta gero ez etorriko gea urrian eta orain urrian esango dizut baietz. Orduan Claro. Eta epea ezin da izan urtebetekoa, epea piloto balin bada, epea motxago izan beharra dauke, zeren bestela ez da piloto, bestela ja jendea, zeatu egiten da, ohituratu egiten da hortara eta listo, osea, izan behar du, nik ez dakit, 3 hilabete gehiena, zeren bestela beti ja egiten da, osea. Bueno. Baita, Biki. A ver. Yo no entiendo esto de transitoriedades y tal, al final se me bloquea. Yo, después de esta prueba piloto, probablemente haya que modificar más de un punto de la ordenanza. Yo soy partidario de mantener la ordenanza con esta enmienda, que es el objetivo de este pleno, y luego cuando veamos toda la casuística que Adur ha ido desgranando, una casuística que a mí personalmente, ya te digo, se me escapa, yo no puedo reflexionar en toda ese abanico de situaciones que se pueden dar. Cuando analicemos el tema de cajón, que va a haber que modificar la ordenanza en más de un punto, más de este. Yo prefiero que en estos momentos la ordenanza sea esa gratuidad y luego cuando recojamos toda la casuística, pues ya todos los cambios de la ordenanza. Pero bueno, eso es Iñaki, cada uno no me digas que hasta ahora, desde noviembre que entra en vigor la ordenanza, hasta ahora no ha habido más que esta queja sobre lo que es el pago económico. Que no ha habido ningún análisis más sobre cómo ha funcionado esa ordenanza. A mí no me ha llegado ni una queja. Me han llegado dudas en esta semana acerca si el número 1 va a poder aparcar aquí o allá. Esas dudas me han llegado. Claro. Pero quejas, a mí personalmente, ninguna. Al ayuntamiento habrán llegado, yo no sé si habrán hecho alguna recopilación de las quejas que se han producido, de algún análisis, pero bueno, o sea, yo lo único que duda se me ha si los vecinos no se les ha dado conocimiento de esto, pues nada. Los vecinos y las vecinas. A ver, yo no sé si a los vecinos no se han enterado. A mí los que me han venido sí se han enterado. Algunos, claro, porque quiero decir, algunos y algunas. Han leído la prensa, han leído el Facebook, han leído lo que hayan leído. A mí me han venido con esas dudas. O sea, en algún sitio se habrán informado. De todas formas. Hay que comunicar mejor, que hay... Bien, totalmente de acuerdo. Pero que hay gente que está informada, pues también. Y aquí, si tan claro tienes que luego va a haber que cambiar muchas cosas. Está bien. Pero no sé cuáles. Ya, claro, pero bueno, eso quiere decir que mucho no se ha atinado desde el principio si luego hay que cambiar muchas cosas. Entonces, si hay que cambiarlas, ¿para qué vamos a empezar a cambiarlo ahora? Vamos a poner un periodo de prueba a esto que habéis aprobado vosotros, porque nosotros nos hemos abstenido, vosotros habéis aprobado esto, entonces vamos a mantenerlo y vamos a ponerle un periodo lógico. En 2 meses se sabe si la gente... se sabe si la gente no. Se sabe cómo va a operar la gente con esto. Suficiente. Es suficiente. Y así no hay que cambiar ni una, ni esta hay que cambiarla, porque en la redacción de este punto, y si me equivoco me corregirá Ana, porque yo no soy jurista, pero en la redacción de este punto no aparece algo que aquí estamos utilizando todos, lo de es que esto también es transitorio, es que esto tiene un plazo, porque aquí, que yo haya leído, no pone que esto vaya a ser transitorio, aquí pone que esto se cambia. Entonces se inicia con este cambio. Luego ya veremos si se quiere cambiar o no. ¿Me entiendes? O sea, que no hay inicialmente una propuesta de, no, lo vamos a cambiar ahora y al cabo del tiempo... No, esto es un cambio inicial. Entonces, si luego va a haber que hacer otros 3, 6 o 17 cambios, vamos a no cambiemos nada ahora. Vayamos a incorporar una medida transitoria que sea la gratuidad mientras dure el proyecto piloto, que es suficiente 2 meses. Yo haría menos incluso, pero bueno, alguien ha dicho 2 meses, 2 meses, y luego ya veremos... José, ya sabemos que sí. Ya sabemos que sí, es suficiente. Me remitiría a otros casos para decir que es suficiente 2 meses para si se cumplen o no se cumplen las ordenanzas, pero no es el caso hoy. Entonces, es mejor no tocar nada y cuando haya que tocar, se tocará. No, yo, bueno, no tocar nada. Bueno, es lo que eso es una opinión vuestra y bueno. No, mía, esta yo sin embargo, tuya, vale. Yo sin embargo sí pienso que tenemos que ver, que iniciar con la gratuidad y ver cómo responde la ciudadanía de ese barrio. El poner tasas es, como decíamos, ¿no? El segundo coche 75, el primero 20, el poner ya de origen una tasa O una tasa se supone, es ya casi prever que la ciudadanía de ahí va a hacer lo que le salga de su cabeza, va a actuar con total libertad, sin tener en cuenta si tiene garaje o no tiene garaje, con desorden. Yo creo que hay que dar ese plazo gratis, ver cómo funciona. Si funciona bien, igual no hay que poner esas tasas, ni siquiera esas cantidades, ni nada. Y si no funciona, pues habrá que utilizar otro tipo de medios. Pero bueno. Yo, otra vez, personalmente, estoy de acuerdo en que a la ciudadanía hay que darle la oportunidad de esa gratuidad. Lo que pasa es que yo creo que la ciudadanía tiene que ver que esta ordenanza aprobada por ustedes, señoras y señores del Gobierno, está incluido el pago de una tasa sin tener absoluta noción de las necesidades que esto va a contraer. La cantidad de personas que va a hacer falta para controlar esto, la maquinaria que va a hacer falta para controlar esto, el coste de las tarjetas, el coste de su seguimiento, el coste de los salarios que habría que tener para hacer el mantenimiento de esto. Con lo cual, por eso estoy de acuerdo en que se siga dejando, pero sois vosotros quienes aprobasteis esta norma y ahora parece que por arte divino, pero no es arte divino, se llama redes sociales, como ha dicho Adur, y no tenemos ningún empaque en ocultarlo porque vemos que funciona así, ahora resulta que hay que tomar otra decisión. Ese es el problema. Entonces, como no queremos gravar a la ciudadanía, ni creemos que la ciudadanía vaya a hacer las cosas saliéndole de la cabeza, como tú has dicho, es más que lógico pensar que mientras tú estás en una situación de gratuidad, como cuando contratas una línea X en tu casa y te dejan la gratuidad, tú aprovechas, miras y haces todo lo que puedes y luego decides, cuando sabes que ya no va a ser gratuito. A eso nos referimos, no a que la gente se va a volver loca porque sea gratis. Efectivamente, déjalo gratis durante un tiempo porque de eso vas a deducir si efectivamente va a tener que ser gratis o no, si sirve siendo gratis o no. Pero para eso no hay que hacer un año, no hay que hacer un año. Lo que hay que hacer es, a la hora de redactar, pensar en qué estás haciendo. Y si estás pensando en un afán recaudatorio o en un afán de ordenación del estacionamiento y la movilidad en el municipio, eso es lo que hay que hacer. Lo que no hay que hacer es las cosas deprisa, anunciarlas y luego no cumplirlas, o luego venirte atrás cuando alguien te dice, cuidado, cuidado. Porque además es que en mayo hay unas elecciones aquí. Entonces, antes de las elecciones cobrar nada es como un poco impopular. Pero, insisto, yo estoy de acuerdo, no gravemos a la ciudadanía, hagamos la prueba sin gravarle, pero mantengamos lo que ya tenéis aprobado. Mantengamos lo que ya tenéis aprobado y vamos a poner un periodo de 2 meses en los que la gente no va a tener que pagar. Y de ahí deduciremos cuántas tarjetas se piden de los 900 que tienen la posibilidad de aparcar, cuánto uso se da, si las plazas están ocupadas o no a partir de las 9:30 de la noche, si se puede hacer un seguimiento de eso, que en principio ya sabemos que no, porque no hay policía municipal para hacer un seguimiento de eso, si el resto de la ciudadanía de Ordizia de otros barrios accede a estos aparcamientos para aparcar o no. Claro, no sé si lo podremos hacer, porque no creo que vayamos a contratar a alguien extra sin haberlo hecho cuando estaba previsto hacerlo, para que a la noche de 9:30 a 8:30 de la mañana esté circulando y comprobando las matrículas de los coches. No lo sé, no lo sé, pero me crea cierta duda también de si no se cumple la normativa o si hay ciudadanía que no cumple esa normativa, si se va a hacer un seguimiento de eso. Porque me da la sensación de que actualmente también cuesta hacerlo en las zonas que tenemos, porque falta personal. Entonces, dejemos la cosa como está, como aprobasteis, y dejemos un periodo de gratuidad para la gente para aprobarlo. Eso sí, sin ningún lugar a dudas, pero no un año, no un año, porque si no, no tiene sentido haber aprobado esto en noviembre. Nik bakarrik gogorarazi nahiko nuke ez dala bigarren aldaketa, hirugarren aldaketa da. Ze ordenantza ekarri zenutenean azaroan ordaindu behar zan 20,75 €, bigarrena, eta gero jetxi egin zan. Proposatu zenuten jestea 14 eta 54era. Eta orain berriro proposatzen dezute ezer ez kobratzea. Eta orduan laugarrena zer izango da. Eta aipatzen duzu behin da berriz, Iñaki zuk ere aipatu duzu, eta Josemi zuk ere bai, proba piloto bat izango dala. Baina eske ez duzute inon finkatu ze iraupen edukiko duen proba piloto horrek, nola egingo dan, aldatzen ari zeatena da indarrean dagon aparkaldi mugatuako ordenantza. Osea, ordenantza bat ez dala proba piloto hortako bakarrik, baizik eta Ordiziko eremu beste hainbat eremu ere bai arautzen ditun ordenantza bat, esan nahi dut. Proba piloto bat egin behar baldin bada, hemen ez da inon jasotzen proba piloto horrek zenbat iraungo duen. Proba piloto bat ez da egiten, ordenantza bat aldatzen dut hau egiteko eta berriro aldatuko dut eta zenbat aldiz aldatu behar da ordenantza hori. Eta gero, harritze egitena erabat, ez dakit, aldaketa guzti hauek, ez dakit, orain, denak mugikortasuna ditu bilakatu gean, edo zer gertatzen dan. Ez dago inungo txosten tekniko bat benetan aldaketa honi, ez dakit, zentzu bat ematen diona, ze Aizatena proposatzen da, Egoilar txartel hori jasotzea edo, eta bapatean, ez dezute, hau onartzen baldin bada hola, inun ez du jartzen zenbat denboraz izango dan hori. Eta inun ez du jartzen gero ordaindu beharko dala. Orduan ez dakit, azterketa bat egin dezute inguruan, antzeko kasutan, ze herritan egoilarren funtzionamendu hori doakoa zenbat herritan dan? Benetan desagerrarazi behar dan eta ez dan jarri behar hori, konsultatu dezute benetan piloto proba hori egin behar baldin bada, eta berriro aipatzen dut oso ados gaudela holako sistemak ezartzearekin, doakoa bilakatzen baldin badegu benetan hortik ateratzen ditugun emaitzak zenbateaino izango dian fidagarriak. Nik uste dut, ez dakit, txosten bat edo zerbait gai aurkeztu gabe, iruditzen zait, bapatean ordenantza aldatzea ez dakit zenbatgarren aldiz, eta inungo bermerik ez izatea, eta aipatzen dut gainea, ez kontrastatzea, gero ordun, orain hau horren aldatuko balitz, hola publikatzen da, eta hala, bizilagunek badakite ez dutela ordaindu behar. Ez dakigu ez noiz arte, ez dakigu noiz bukatuko dan, ez dakite gero benetan proba piloto bat dalako ez daudela ordaintzen, eta gero ordaindu beharko luketela. Orduan, ez dakit, irudituko zaizu, niri iruditzen zait, etengabeko improvisazio bat. Yo ya es que no sé cómo insistir en esto de la prueba piloto. Yo, la verdad, todas las situaciones que habéis ido desgranando, todas, absolutamente todas, a mí se me escapan, incluso habrá más. Y en la mesa de movilidad se han trabajado eso, se ha reflexionado y precisamente por ese cúmulo de situaciones que pueden darse, de esas dudas que se producen, se estableció el carácter de prueba piloto. Eso por un lado. A renglón seguido, desde la Policía Municipal se tanteó municipios que tenían estos sistemas, cómo habían trabajado para resolver estos problemas. Y se nos plantearon una serie de situaciones, primero con unas calles solamente, luego se ampliaron a otras, y en la mesa de movilidad se reflexionó al respecto y se decidió enfrentar de forma piloto ese tipo de planteamientos que nos hacían desde la Policía Municipal con todas las calles, y se debatieron todos en la mesa de movilidad. Al principio, te digo, solo se quería afectar a una calle, luego se añadieron más, pero todas esas reflexiones se dieron en la mesa de movilidad. Por eso de la improvisación, pues no me casa. En cuanto a las medidas que se puedan ir adoptando, esas tres, bueno, la segunda, esa de parte de prorratear la tasa por los meses que quedan, bueno, yo ahí tampoco participé en esa decisión, pero la encuentro lógica que sea prorrateo, ¿no? Pero yo lo que encuentro lógico es que sea gratuito. Y todas esas dudas, todas esas situaciones que dices, no sabemos si los coches de fuera vendrán o no vendrán, pues lo sabremos ahora. En cuanto al periodo de prueba, pues sí, yo creo que hay que establecer un periodo de prueba. No creo que este sea de un mes o de dos, yo creo que ahora esta Semana Santa, bueno, hay unas fechas que igual nos aportan unos datos, igual hay que ampliarlo, bueno, habrá que establecerlo en la mesa de movilidad, se trata el tema de la mesa de movilidad, se estima un plazo y se pone un plazo. Todo el tema del control también lo habló Aitor, las posibilidades que había de control, se reflexionó al respecto y en esta prueba piloto pues también se experimentarán las formas de control que ellos estimen oportunas, porque van a ser ellos en definitiva los principales actores entre semana y sobre todo de día. Yo, vamos, esperaré a las pruebas, a todo lo que vaya saliendo en este periodo y con las ideas que nos aporten y las conclusiones que saquen, se planteará en la mesa de movilidad y decidiremos las modificaciones que haya que efectuar en la ordenanza. Yo, es que no asisto. No, Iñaki, solo una pregunta para que me aclares. Desde noviembre que se aprobó la ordenanza, ¿me puedes decir en qué reunión de la mesa de movilidad se ha decidido que ahora lo que decidisteis y disteis por bueno en noviembre ahora ya no vale? No, lo que dimos, lo único que no se ha aplicado es lo de la tasa. Todo el resto. Pues entonces no digas que es una reflexión de los debates, a ver, que viene de la mesa de movilidad. Pero no me vengas con esta falacia de por un punto me digas que se ha improvisado todo lo demás. Todo lo demás se ha estado debatiendo días en la mesa de movilidad. El cambio que ha habido es el de la modificación de tasas. No me generalices y no me hables de una forma, pues, utilizando esa falacia que no va. Yo, de todas formas, a mí, o sea, Iñaki, a mí me sorprende... Vas a criticar el todo por esta parte, joder. A mí me sorprende muchísimo que digas que tú estás por el servicio que sea gratuito y votas a favor de que se cobre una tasa. Es decir, que me sorprende que, no, a mí no. Dices... Te aseguro que yo no leí ese apartado. Pues o sea, entonces, así te lo digo. Pues entonces es más improvisado de lo que creíamos todos. Iñaki, eso deberías pedir, por favor, que se pusiera en las noticias de la página web del ayuntamiento. Es decir, que la pata que sustenta el gobierno no leyó esa parte. No, pero sí es cierto que se debatió sobre el cobro o no cobro. Es cierto que la policía municipal estaba por cobrar desde el principio. Yo me oponía, yo pensaba que tenía que ser gratuito. Se debatió y al final yo pensaba que la tasa iba como iba. Y en ese apartado, pues ahí se me coló a mí, pero bueno, es un error personal. La prueba piloto, la duración de la prueba piloto se debatió o no sé, porque hablas de prueba piloto y hasta... La prueba piloto se debatió. La duración que va a ser ilimitada, o porque nunca se dice cuánto tiempo va a durar. No, la duración se hablará en la mesa de movilidad, se tendrá que convocar la mesa de movilidad, ver cómo se va a enfrentar, porque Aitor tendrá que decir cómo va a hacer el control y todo, y tendrá que dar sus explicaciones y ver cómo lo vamos a hacer, pero se decidirá. Aitor tendrá que decir también en qué influye que haya tasa o que no haya tasa en las conclusiones que se puedan sacar de la prueba puede piloto, sugerir ¿no? todo lo que quiera, pero la decisión sabes que está en este pleno. Bueno, aldeko bozkak, kontrako bozkak. Gu, printzipioz, Iñaki nik uste argi eta garbi erantzun duela. Baina Iñakik ez zuen irakurri tasarena. Hemen galdetzen, Iñaki... Bozkatu baina leheno, proposatzen dugu, emendakina sartzen dugu, disposición transitoria hori bi hilabetekoa izatea eta jartzea disposición transitoria bezala. Emendakina bat aurkezten dugu. Bueno, ba... Guk gehitzen dugu prest gaudela... Froga epealdi hau doakoa izateko, azken baten ez diogulako grabatuko biztanlegoari ezagutzen ez den zerbait, baino ados gaude Ordizia Orainekin epealdi hori jartzearekin, hori izan dadila aldaketa, transitorio bat o epealdiko neurri bat hartzea, nun doakoa izango den, eta ondoren beste neurri batzuk aldatu behar baldin badia, ordenantza honetan bertan aldatu daitezela guztiak batera, eta ez bakarrik hau, ze seguraski Iñakik ondo esan duen bezala, hain ondo neurtuta dagoen ordenantza honetan gauza gehiago aldatu beharko dira. Orduan guk aurreko zuen proposamena aldaketa horrei ezezkoa bozkauko deu eta gure emendakinari baiezkoa bozkauko deu. Se ha recogido la votación de la propuesta presentada por el grupo Nos sale 6 a favor, 7 en contra, ¿verdad? Ez duzu bozkatu azkenen. Bi horiek bai. Zeren guk esaten duguna da, a ber, nola bozkau behar da. Gurea ez balin ba bozkau behar, ba guk aukera bat hartuko dugu, eta bozkatu behar balin bada, ba beste aukera hartu beharko dugu, zeren abstenitzen balin bagea, gobernun proposamena aterako da, eta ez gaude ados horrekin. Ezezkoa bozkatu beharko da. Nik laguntzeko balio baldin badu, gatoz proposatzea, udal gobernuak proposatu duen gauza bera, baino limitea jartzea, eh? Ez gatoz beste ezer eskatzea. Bai, ulertze, bai, bai. Bai, bai. Hori da, nik uste dut udal gobernuaren esku dagoela, ea Ordizia orainek egin duen eta guk babestuko dugun proposamena onartzen duen bere proposamenaren barruan, eta bakarra hau bozkatzen da, edo bestela bozkatu behar da udal gobernuaren proposamena, eta ondoren eskatu beharko da beste proposamena bozkatzeko. Ez dakidana da, proposamen hori sartu... Yo por mi parte no tengo ninguna pega en que se incluya. A ver cómo habría que redactar, eso es la... La disposición transitoria. Es muy fácil. La ordenanza que... A ver, ¿qué os parece si...? A ver. Estaríamos ante una... Yo, como lo veo, se puede ir a la transitoria. Nik, barkatu, gure partetik también, por seguir aclarando gure partea. Kuestio juridiko bat baldin bada, hurrengo egunean aplikatu daiteke edo ez, gure kasuan behintzat, kontutan hartuta 2 hilabeteko kontu bat jarriko bagenu, hilabete pasatu behar duela esposizio publikoan, alegazioetarako epea daola eta bar, guk gure imaginarioan kokatzen dugu proba piloto horren bukaera udan incluso. Beste era bat egin badaiteke, alegia, esan nahi dut, kalkulagailu edo matematika kontuak baldin badaude tarteko ez dago inongo problemarik, zergatik jarriko ginateke udan. Ez gea bitarteko tartetan hitz egiten nahi. Gurea intentzio deklarazio bat da. Hau horrela baldin badator eta gu kritikoak izan bagea honen onarpenarekin iruditzen zaigulako ez daudela gauzak ondo eginda, Bai egon gaitezke ados eta gaude, proba hau horrela egiten eta doakoa izaten, baina intentzio deklarazio bat bakarrik da epe bat jartzea. Eta garbi eduki, esposizio publikoa, erreklamazio garaia eta epea bukatzen dan bitarte, udan egongo geala. Eta bitartean pasatuko ditugu festa asko Aste Santutik hasita. Barkatu. Baina aldaketa hori ere egiten baldin baduzu berdin gertatzen zagu, ezta? Claro. Aldaketa hori egiten baldin bada, 3 hilabete daukeu, nun kobratu dezakezu tasa problemarik gabe. Ja, ba, hori. Igual ez. Dezakeguna da, behar bada, ni alde, proposatzen dugu hori transitoria hori jartzea eta pleno osoa esatea, que aunque esté en vigor la ordenanza, pues que la voluntad del pleno es que no se aplique esa tasa hasta que termine el periodo de piloto, ya desde ahora, aunque la ordenanza esté así. Exacto. Bueno. A ver. Hitz egin dauket, o puedo hablar? Es en un momento. Vale. Mira, a ver, bueno, que tita. Yo creo que si no sé, a ver, si hemos puesto ahora de no cobrar es porque yo creo que es una prueba piloto, ¿no? Y entonces, en eso estamos todos de acuerdo, creo, ¿no? Si ponemos un EP, o sea, un plazo, y dentro de 2 meses, porque hemos dicho vamos a cobrar, tampoco tiene lógica. Yo creo que la historia es que la lógica es que el plazo tiene que ser ver si los resultados son positivos y hemos solucionado parte del problema y entonces empezar ya o cobrar a la ciudadanía, porque si yo por lo menos lo que veo es que lo que no era lógico, y por eso yo también creo en esto, en quitar la tasa, es yo no voy a cobrar a un ciudadano una tasa sin haberle solucionado el problema, porque quizás, como estamos hablando aquí, es una prueba piloto, hay muchas muchas historias, y entonces hasta saber que ese problema se les ha solucionado, o en parte, porque la solución plena igual no hay, pero bueno, se les ha facilitado en la movilidad en ese barrio, el aparcamiento, etcétera, etcétera. Entonces yo lo que creo es que aquí estamos hablando de 2 meses y eso me parece, para eso no votamos, cobramos ya y ya está, porque si ahora, sin saber si vamos a tener solución ahora o dentro de 2 meses, vamos a cobrar dentro de 2 meses, pues es igual. Yo creo que, yo lo que creo es que si esto no hay que cobrar es porque a un ciudadano cobrarle un dinero sin haberle solucionado el problema no tiene lógica. Joseba, aprobasteis vosotros la ordenanza. A ver, y rectificar es de sabios. Y aquí, perdona que te diga, bueno, pues yo por lo menos, yo sé, perdona, yo por lo menos creo que eso es así y yo no tengo complejos de decir que no lo, o sea, que no caí o que, bueno, y en su momento también, tú no sabes lo que yo igual podía pensar en mí y hemos debatido. Entonces, yo creo que, te vuelvo a decir, para mí el concepto es que yo, o sea, no se puede cobrar a un ciudadano una zerga bat, o sea, tasa bat, sin haberle dado una solución. La solución creemos que se va a ir pa'lante y se va a ayudar, si no, no la hubiéramos hecho tampoco. Y yo creo que se va a facilitar y de hecho algo se mejorará. Pero como no sabemos seguro, pues hasta no saber el momento no habría que cobrar. Y una vez que se ve que eso va en positivo, cobrar. Porque si dentro de 2 meses, igual con lo que hemos hecho, vamos para atrás, que dentro de 2 meses cobramos. Joseba, barkatu. Ni erabat ados nago egin duzun esposizioen hasierakin. Hain zuzen ere horregatik, sí, gainera, noski, rektifikatzea beti da zuzentzea hala pentsatzen baduzu. Gertatzen dena da, gure kasun oso hasieratik esan deula, ordenantza honen edo eman nahi zaion soluzio horren konponketa ez dator bakarrik tasa hauek ez kobratzetik, eske guk behin baino gehiagotan jarri dugu mailen, horren jarraipena egiteko, horren kontrola egiteko, behar dira baliabidek eta abar, ez naiz berriro errepikatuko, ze gaur 3 aldiz uste dut esan deula. Eta hori ez da existitzen. Orduan, hori existitzen ez danez, ez dugu ezer egiten orain hartu eta grabosoa iruditzen zaigun hori bakarrik kenduta, ez dugu ezer egiten. Ez dugu ezer egiten. Ta nola gaina, ados gauden epealdi baterako kontu bat izan behar dula, esaten ari geana da, epealdi batekoa izan dadila. Zergatik? Ze gero aurkitu behar gea hori benetan ondo aurrera eramateko, baliabideak behar diela, materialak eta pertsonalak. Berraztertu behar dela ea kopuruak egoki dien. Ea bat edo bi txartel ematea etxe bakoitzean bat edo bi kotxe dauden berraztertu behar dela. Gauza asko berraztertu behar dira. Eta gu oso kritikoak gea, iruditzen zaigulako hau pentsatu gabe eginda daola. Eta pentsatu gabe eginda daola esateko daukagun arrazoi nagusienetakoa da ez daola, edo guk gutxienez ez dugula ezagutzen, hori dana bermatzen duen txosten tekniko bat. Orduan, nola eginda dagoen eginda daona, oso ondo dago pentsatzea, hostias, gaizki, pentsatu genuen kobratu egin behar zala, zuen irudipena izango da, gaizki dago, zati ez dakigu problema soluzionatu behar da, baina gure irudipena aurretik dator, esan dugu, eske, problema ez da soluzionatuko, zati ez zaizkigu eman argudiok dauden beste gabezi horiek esparru horretarako, ez naiz eskarabia, ez naiz beste zertaz ari, nola soluzionatu behar dien. Orduan, ados gaudenez horrekin, eta rektifikatzea, jakintsuena danez, oso ondo, ezarri diezaiogun epe bat piloto horri, zati hemen egiten dan ordenantzaren aldaketa da orain aldatzen dugu eta gero kasu guztietan proba bukatzen danen ikusiko dugu jartzen dugun ala ez, onartuta dago. Eta aldatu egin beharko da igual hori eta beste gauza asko. Orduan, jarri diezaiogun epe bat, eta guztion lasaitasunerako, ez, bueno, baldin eta Milak eta Anak eduki duten, konversazio horrek beste leku batera ez badu eramaten epeetan, hilabetean esposizioan egongo da, alegazio bat baldin baleo erantzun egin beharko litzaio, gehiago luzatuko da, 2 hilabeteko esposizioan gaude eta kokatuko gea, uztailien, kasurik onenen. Orduan, erabaki beharko da, uztailien edo irailien, zer gertatzen dan, ea probak zer eman dun, zer ez dun eman, lehen esatezu Josik tarteko aste santua dagoela, bueno, aste santua dago, aste beten, gehientsuenak, aste beten, beste batzuk 2 aste izango ditu baino gero gainontzen, maiatza dago, ekaina dago, hemendik ordura artekoa dago, eta listo, ze gaina, bigarren arazo tekniko bat ere badaukagu, Nahi esan, gauza bat onartu ala bestea onartu, hau da, udal gobernua proposatu duena onartu, edo orain ordizia orainek egin duen proposamena onartu, ostara, nahi sortzen zaizkit, galdera batzuk. Pintaketak ja agindu die eta pintaketak badaude. Baina hau esposiziora baldin badoa, pintaketa horiek ulertzen dut ez diala baliagarriak, hau guztia bukatzen den arte kasu guztietan. Orduan, herritarrak ez ez dakinak Iñakiri galdezka gerturatu zaizkionak, edo hemen hitz egiten, horiei, noiz esango zaie hasiko geala honekin? Bien bitartean, eremu gorri guzti horrek ze izango da? Urdina bezalako izango da? Pentsatu da nola notifikatuko da, zergatik, claro, bihar ezin da indarrean sartu. Gaur, barkatu, otsailaren 13an oker ez baldin banao, esposizioa amaitu zan, eta ez zan, osea, alegazio epea. Egongo ginateke, hau martxan jartzeko, habilitatuta, hori da, habilitatuta egongo ginateke. Orain onartzera goazen edozein aldaketa onartuta ere, ja, gorriz pintatuta dago dana, baina ezin daiteke erabili hemen onartu nahi dan aldaketa horrekin. Con lo cual, gaude situazio baten, nun auzo oso bat pintatu dugu, gaur arratsalden, ostia, ematen zuen desierto, ostia, de repente, inoiz lekurik egon ez dan lekun, oain lekue dau, eta resulta, araudia bakarrik gauerako dala, ez dala egunean zeharrerako, orduan, jendea konfundituta dau, erabat, ez dauka informaziorik, eta orduan, gorria ikusi dut, esan du, ostia, zerbait entzun dut, baina ez dakit aparkatu aldean, orduan, kuriosoa zan, baina gaur arratsaldean leku pilo bat zegoen. Oain ja ez, baina eske onartzera goazena gaina gauerako da, ez da egunerako. Oso kuriosoa. Oain, ze gertatzen da bihartik aurrera? Auzo guztie pintatuta daukegu. Bai, bai. Nik uste dut Ez baduzu argitaratzen, ez da indarrean sartzen. A ber, argitaratzea, suspentsio. Bestela lotuta gaude. Ze, a ber, Kasu horretan eta egin ahal bada, guk uste gure partetik, ez, hemen ez digu ematen denbora eztabaidatzeko, baino egin ahal bada, proba piloto hori de facto pasatuko litzateke ez 2 baizik 3 hilabetekoa izatea. Ez zati onartzen dan bitartean, osea, ja plazo gehiago dau, herritarrak izan dezan, proba egiteko. Eta, barkatu, eta bide batez martxan jarri ahal da pintaketa aldaketa, zati bestela ea zer egiten dugun, auzo guztie pintatuta eta araudirik gabe. Araudia indarren dago momentu hontan, Bai, baino gaur onartzera gatozena, onartzen baldin badugu, onartuta, onartzen dena, kobratzearena. Osea, bihar Claro. A ber, bai. Bai, argitaratu, bueno, behin betiko onarpena ja behintzat eman zaio ja. Behin betiko onarpena, bai. Baina argitaratzeko dago eta orain bidaltzeko dago. Hemendik 2, 3, 4 egunetara, ba, gaur izango da argitaratu. Argitaratu gabe? Tardatu daiteke argitaratzen? Ez baitu argitaratzen, ez da indarrean sartzen. Ja, gauza da, azken ezin dugula regulatu A ber, ez badezu bizilagunei ja momentu honetatik aurrera. Gure helburua zan apirilak batean, helburua zan apirilak batean ja martxan jartzea ja hau, ba, azkenen hilabete honetan martxoan, ba, alta guztiak eman behar direlako. Ja, ez Norbait esaten ditu norbait. Ez dakit. Gaur ez da dakit. A ber, nahi dizut esan, argi Eta gainera, ematen, osea, oraintxe mahai gainean jartzen ari proposamenarekin, hau da, hemendik irtengo bagina, udal gobernuak proposatu duna onartuta, edo irtengo bagina Ordizia orain proposatu duna onartuta, jarri daiteke martxan. Nahi baldin badegu irailaren o apirilaren batean hor ibiliko da, jarri dezakegu martxan hori, baina oraintxe argitaratzen dan momentutik hemendik 3 egunetatik onartuta egongo dana da, kobratu egin behar dala. Ba. Orduan, modu honetan. Claro. Indarrean formalki eta legalki Hori ba. Suspentsoan utzi badaiteke, hilabete bat gehiago dago probatzeko, eta ezartzen da epe bat, probarako. Se me ocurre a este galinacias, porque bestela Ze gainera bestela juridikoki nola ematen diozu buelta, hor, kobratzeko dagoen ordenantza bati eta bi hilabetetara erabakitzen da ez kobratzea. Aldaketa egin eta kito. Bai. En tramitarse los dos. Baina nere, bai, eta gero horri gehitu jozu, ze nere galdera da. Pentsa, bihar bertan bidaltzen duzula argitaratzea eta indarren dagola. Bai, kobratzeko. Zenbat denbora aurreikusi da beharko dala txartelen asunto guzti hori martxan jartzeko? Ze ez dut uste nik hilabete baten, histori guzti hori martxan jartzeko. Esan nahi dut, gauza bat da indarren jartzea, pentsa ez deula ezer aldatzen eta kobratu egin behar gendula. Lehenengo egunetik, txartel guztik pentsatzen dugu banatuta ongo diela eta eskatuta, nik uste dut ezetz. Ez dakit horrek zenbat denbora hartuko dun, baina hor ere epe bat jarri beharko da, ze txartel horiek eskatu egin eta egiteko epe bat egongo da. Eta ni gero Josebai bakarrik esan duen guzti horrekin ados nagoela, baina beak esaten du hori, arazo bat konpondu nahi dala eta horregatik tasa bat kobratzen dala eta zalantza sortzen zaiola ea, claro, arazoa ez badiogu konponduko, ni bakarrik egiten duten hausnarketa da, ja, eta pentsatu da ez kobratze horrek erabat aldatzen dola sistema eta eragin dezakela bereziki zu konpondu nahi duzun arazo hori ez konpontzea eta areagotzea. Osea, teknikoki ze suposatzen do doako txartela izatek? Ze doakoa da lehenengoa eta doakoa da bigarrengoa gainea, aldaketa honekin. Eta nik galdetzen dizuet, teknikoki benetan, ez gaude ezer asmatzen, eh? Teknikoki galdetu dezute horrek ze aldaketa suposatzen duen? Ze aldaketa nabarmena da, eh? Arazoa konpontzeko bide hortan. Hala ere, bai edo bai hobetuko do. Berez, gaur arratsaldean horrela baldin bazegoen kalea, ba argi dago bizilagunen barkatu, ez dezu ulertu esan detena. Esan dut jendea informazio faltagatik gaur arratsaldean utzi zegoela, baina eske araudiak eragiten dio gauari, ez arratsaldeari. Orduan, ez gaitezen konfunditu hortan. Osea, gaur lekuak utzi zeuden, atzo ez zeudenak eta zerbait aldatu da. Eta aldatu dan gauza bakarra pintaketa izan da. Orduan, jendeak ez dauka garbi, baina jendeak ez dakit badakien garbi ez eukitze horretan, araudiak gauari eragiten diola, ez egunari. Orduan ez esan zerbait hobetu dala gaur lekua baldin bazeon. Ez, jendea daola oso konfuso, hori da gauza bakarra. Hori da nere interpretazioa gutxienez. Ez, ez egin den honetarako, ba, martxan jartzeko prozedura. Ta aukera bat gutxiago kontu hartzaileak ingera bat egiteko. Ze, claro, kobratzen hasiko bada, nori kobratu behar zaion jakin gabe, ulertzen duzu, suspenditzearena, eske ez badago materiala nola jarriko dugu martxan. Indarrean sartuko balitz, ez dakit, uztailan edo abuztuan edo irailan, ez dakit, dan momentuan, ze, claro, horrek eragin izango luke kobraketan ere. Azkenen hilabetea ez da, azkenen berez planteatu dena da proportzionaltasuna. 9 hilabetekoa, ja baino zenbat izango zan. Ba, orain egiten duten kalkuloa indarrean sartzen denaren. Eta ordenantzak esaten du proportzionalki kobratuko dela urte osoan. Beti kalkulatzen, bai. Bai. 9 hilabete dira kalkulatu direnak. 9 hilabete dira planteatu direnak. Bai. 9 hilabete. Nik nire partetik behintzat nire kezkak ez ditut honekin. Guk nik behintzat planteatuko nukeena da ekarri deguna, plantea bozkatzea. Gero transitorioa, azkenen, bueno, beraiek erabakitzeko azkenen zer edo nola, ba, azkenen egitea. Zer? 2 hilabete guztiz gutxi da eta froga egiteko. Gutxi ere. Bai. Zenbat denborako epe minimo bat beharko da. Bueno, baina berriro Bai, baina azkenean 4 hilabete. Ja dezagun. Ja, baina behar da. Dira, adibide errez bat daukau, eta ez da proba piloto bat. Honekin lehenengo parentesi bat egin nahi dut. Inondik inoa ez da agertzen inongo proba piloto danik hau. Hemen hitz egiten dugu kolokialki proba piloto bat dala, baina hemen araudi bat dago, ez da proba piloto bat, baizik araudi bat. Eta adibide erreza daukau, hondakinena. Zenbat urte daramagu ja? Begira zer gertatzen ari dan. Esan nahi dut, zer gertatzen ari dan herriko zenbait puntutan. Ja, proba piloto guztia pasatu die zentzu horretan. Isunak ere jartzen nahi dira zentzu horretan. Ez dalako betetzen. Esan nahi dut, denboraren kontzeptua, 2 hilabete edo urtebete jarri, edozein prozesutan, osea, hemen aldatzera doana, garbi eduki 2 hilabetetan neri iruditzen zait, barkau, garbi eduki ez, neri iruditzen zait. Ez naiz aditua eta ez dut hor oker jokatu nahi, baino neri iruditzen zait, 2 hilabete nahikoa dala, Bizilagun batek, ze, claro, ez gehitzen nahi proiektu piloto bat probatu behar deguna, ea kanpotarra datorrenen ez dakit zertara herrira ze gertatzen dan, ez, esaten nahi gea, Goierri kalea Irun, bizi dan bizilaguna eta aparkatzen duena bere etxe azpin, nola egokitzen dan formulazio hontara. Eta hor azalduko die kasuistika guztik. Kafen lan egiten duenak bi errelebotara, joaten dena ez dakit kanpoko ze enpresatara batzutan gauez bestea, gero denda daukana, danetarik gertatuko da. Umeak ikastolara ematen dituna, edo eskolara ematen dituna egunez eta gauen kotxea danak ezagutuko ditu, baino gure egunerokotasunen gertatuko da. Osea, 2 hilabetetan, 60 egunetan bizilagun bakoitzak bizi behar du egoera hori. Eske 2 hilabetetan gertatzen ez dana, ez da 5 edo 6 edo 7 hilabetetan gertatuko. Osea, 2 hilabetetan, jarri pentsatzen gutariko bakoitza, aldatzen baldin badigute zerbait gure egunerokotasunen, zenbat denbora behar dugu ez baldin bada nahita gaizki egiteko. Ze nahita gaizki egiteko bizi guztia daukagu, eta ikusten dugu beste adibide batzuekin guain. Baldin bada egokitzeko jartzen diguten halako arau errez batea, egunero kotxe hartzen dunak, hartzen beharragatik o dana halakotik egunero hartzen dunak, 60 egun segidan probatu behar du arau hori. Eske 60 egun segidan ematen digun kasuistika ratioa da 4 hilabete barru eman behar diguna. Diferentzi bakarra da, ea 2 hilabetean zenbatek eskatzen duen txartela eta 6 hilabetetan zenbatek eskatu lezakeen. Baina hor, dator hain zuzen ere hizketan ari geanen muina. Seguraski doakoa izaten hasten dan zerbitzu baten erantzun bat izango du, eta pasatuko balitz, eta nahi geratzea hola, pasatuko balitz, ordaindu behar izatera egungo araudiak esaten duen bezala, hor aldatu egingo litzateke kasuistika. Hor bai aldatuko litzateke kasuistika. Baina ordu berdin da egitea irailean, osea, konklusio hortara irailean iristea, edo datorren urteko otsailean iristea, hori da nahi iruditzen zaidana, Uste dut hemen planteatzen dan araudi honetan, ez gaurko aldaketan baizik, plantatzen dan proba horretan, egunero bizi behar dunantzat, eta egunero bizitzen du bizilagunak 2 hilabete da... Eske uste dut guk geuk probatu behar dugula, ez da inor etorri behar hori probatzea. Yo. Y dejan el coche y se van a Donosti en el tren a trabajar. Y duran el día entero. Esa situación se evitaría porque esta ordenanza al final está vigente hasta las 9:30 de la mañana, con lo cual la gente que va a trabajar, que viene de Azkue además, tendría que ir a otro lugar, no podría aparcar aquí. Eso libraría. Quiere decir que al final es todo lo que tienes beneficio también a lo largo de todo el día. Lo que es algo nocturno, entendemos que beneficia también a lo largo de todo el día. Yo, sí, eso es. Yo creo que si van a ser 2 meses más 2 meses de exposición, ya nos metemos en agosto. Agosto es un mes que no vas a poder hacer ninguna prueba, porque al final agosto está todo Dios de vacaciones, o casi todos, con lo cual yo creo que es más que suficiente. Niretzako. Nun utzi zu kotxea? Ados egongo ginateke irailak batean indarran sartzea? Digo, da, claro, bai, da momentuan ja, orain komunikazioa egiten denean, dagokion portzentaia jartzeko ja zuzenean. Gu bai, nahi esan, hori baldin bada soluzioa, nahi esan, eske azkenen epeek horretara eta gero ondoren ikusiko da egiten dena. Irailan indarrean sartzea edo irailan proba hastea. Irailan, transitoriedadea, irailak bateraino eramatea, eta ja, jakiteko, 4 hilabete die, portzonalki ja 4 hilabete dira, eta gero ikusiko da emaitzen ondorioz zer egiten den. Nik uste pixkat, zehazteko ja, zeo zer. Bestela, azkenen Guk ez deu proposamena egin, ordizio orainek egin du, baina guri Entra en vigor y tiene una pero se retira desde el 1 de septiembre, en vez de con 3 de entrada. Pero es que igual eso no No, se puede. Yo creo, kostatu egiten zait askotan, uste dut ulertu detela alkaldea. Eta transitorio horrek bukatuko du bere balioa esate baterako abuztuan 31. Horrek suposatzen du irailan batean, ba, Dagokion portzentaia kobratuko dela. Irailan batetik. Eta gaurko plenoak onartzen du suspenditzea, nahiz eta suspenditzea. Eta gero 8. artikulu hori indarrean sartu arte aldaketa hau, ez? Hori da. Eta pentsatzen dut transitoriarena, barkatu, jaso beharko dala, ez dakit legalki hori nola egiten da, baina formaen baten nun ezartzen da un periodo transitorio hasta el máximo del 31 de agosto, o sea, no de 2 meses o de un mes, sino entre que sale, no sale y deja. 31 de agosto y el 1 de, a partir del 1 de septiembre se cobra la parte proporcional y con los resultados se decidirá qué es lo que hay que hacer. No, el 31, la transitoria será que suspende el artículo, la aplicación del artículo 8 hasta el 31 de agosto. No Eso es. Que hasta el 31 de agosto del 2019, Eso es. El artículo queda en suspenso. Queda suspenso o no se aplica, no queda en suspenso, no tendrá aplicación hasta el 31 de agosto. A partir del 31 de agosto, espero llegar a aprobar esto para el 31 de agosto, ¿eh? Ana. Guatik. Bueno, a ver. Orduan, argi dago aldaketa? Bai, ez? No. Orduan posible ez da bozkatzen nik hartu ditudan bozka batzuk. Aldaketak egiten dira, hori da. Egiten dira aldaketak. Zuen proposamena ez da bozkatzen baizik eta Nilak egin duen emendakina edo proposamenarekin hori bozkatzen da. Eta orduan, alde de la transitoria. Hasta el 1 de septiembre, o 31 de agosto, perdón. Hasta el 31 de agosto, bai, bozkatzen da, bai? Vale. Y así ya sabemos. Iñakik irakurri du ondo, bai ez? Vale, bazpare. A ver, votos a favor. Irakurri ez dakit. Pues ya está, venga. Transitoria sartzeko abuztuak 31 arte. Venga, danak. Bueno, aldeko bozkak, sartzen aldeko bozkak. Mila. Bueno, dakizuen bezala ja aspalditik egia konzentratzen, Osakidetzako langileek proposatuta eta konbokauta, egia, asteazkenero ordu batetan biltzen jendea, bueno, ba, nolabait salatzen zein egoeran dago gure lehen arreta, Osakidetzakoa, ez? Berez ambulatorioan. Eta, bueno, pixkat horrekin mugituta eta, bueno, jakinda ez dela bakarrik gure herrian, baizik eta oso, egoera normala bihurtzen ari den, bueno, ba, gu batez ere Ordizin planteatzen dugu mozio hau, eta irakurriko dugu pispas baten, zeren bestela aria moztu ingo zat. Lehen arreta Itolarrian, gure osasuna ere, atención primaria en peligro, nuestra salud también. Justificación, el documento base estrategia para la atención primaria en Euskadi, presentado recientemente por el señor consejero de Salud, contempla que la plantilla estructural de Osakidetza tiene además necesidades de sustitución derivadas de vacaciones, permisos y reducciones de jornada reconocidas en el actual convenio, así como ausencias de enfermedad. Estas necesidades y la relación entre jubilaciones previstas e incorporaciones de médicos de familia al sistema dan un balance negativo para los próximos años. La situación de escasez de profesionales se va a agravar previsiblemente hasta el 2024 o 2025. Esa escasez que viene determinada por la migración de profesionales preparados a países donde los contratos que se les ofrecen son dignos. En Euskadi, entre el 2011 y 2016, más de 1.000 médicos han solicitado el certificado de idoneidad que les permita migrar para trabajar en el extranjero. Estas necesidades vienen determinadas por la dimensión del cupo de pacientes asignados a cada médico, aunque no solamente. Debemos tener en cuenta el porcentaje de personas mayores de 65 años y de 80 años, la estimación de pacientes crónicos con cupo y los determinantes sociales de la zona de atención primaria donde se ubica el centro de salud. Asimismo, para el conjunto de profesionales que trabajan en el centro de salud, es conveniente tener en cuenta el impulso en el presente y en el futuro que tendrán las actividades de formación e investigación, así como las actividades comunitarias y en los domicilios como verdadero nuevo espacio terapéutico compartido, tanto con agentes sociales como con otros profesionales sanitarios. Hoy en atención primaria trabajan alrededor de 1.585 profesionales de medicina de familia. De ellos, 1.385 trabajan en centros de salud en unidades de atención primaria, lo que proporciona un cupo medio de unas 1.400 tías por médico, y 200 trabajan en puntos de atención continua. No se trata de aumentar recursos para su consumo desordenado, se trata de poner plazos a las medidas de fortalecimiento de atención primaria que ya se expresan en el documento mencionado. No obstante, es claro que en la actual situación resulta urgente dotar de recursos y tiempo suficiente para poder dar respuesta a las necesidades de salud. Atención primaria en peligro, tu salud también. En conjunto de actividades propuestas en el mencionado documento, tanto aquellas que pudieran conformar un verdadero plan de recursos humanos como respuesta a la tasa estimada de jubilaciones que esté suponiendo un recambio generacional del sector, así como el diseño que se propone para conformar un verdadero plan director de pediatría en el conjunto de Osakidetza, el fortalecimiento del perfil comunitario de los profesionales de enfermería y la incorporación de más profesionales a la atención primaria, está ya dibujando un nuevo escenario que hay que dar respuesta en tiempo y forma adecuadas a las necesidades detectadas y entre ellos también otro de los profesionales que se está reivindicando que se incorpore es el de geriatría en el propio ambulatorio. Por todo ello, proponen los siguientes puntos de acuerdo para su debate en pleno municipal. El Pleno del Ayuntamiento de Ordizia insta al Gobierno vasco, a través del Departamento, a establecer en los próximos 3 meses una estimación de contrataciones de médicos de familia, profesionales de enfermería y de pediatría, entre otros perfiles profesionales, según las necesidades detectadas, teniendo en cuenta los criterios ya expuestos para el próximo periodo de legislatura. Considerar la estimación de una distribución geográfica adecuada de las contrataciones previstas de profesionales para atención primaria, teniendo en cuenta las desigualdades de salud en la población vasca por UAP y municipios. Tener un compromiso presupuestario realista, no menos del 25% total por cada OSI, que disminuya las listas de espera en los centros de salud a un máximo de 48 horas, mejore la calidad de atención en salud, agilice asimismo la accesibilidad a consulta de medicina y enfermería y permita poner en marcha las propuestas contempladas en el documento presentado por el Departamento de Salud y Dirección General de Osakidetza. Establecer mediante la planificación que corresponda los plazos necesarios para la incorporación de los y las nuevos profesionales a los centros de salud. A ello hay que añadir en nuestro municipio Ordizia concurre una situación que agrava aún más si cabe el deterioro antes mencionado. Desde hace ya unos años, los responsables de atención del centro de gestión del centro vienen denunciando ante el equipo de gobierno de esta institución la escasez de espacio para que se puedan incorporar más profesionales, entre los MIRs, y las trabajadoras y trabajadores puedan dar una atención debida a los pacientes. Por ello, este pleno aprobó en los presupuestos de 2018 una inversión de 100.000, no, son 120.000 euros, para que de una manera urgente se dejara vacía toda la planta baja del edificio del centro de salud, actualmente ocupada por el Archivo Municipal, Kacetagune y asociaciones. Al día de la fecha no se ha gestionado dicha partida presupuestaria y todos hemos sido testigos de los problemas surgidos, entre otros, y de modo ejemplo, en el programa de vacunaciones contra la gripe. El Pleno del Ayuntamiento de Ordizia exige al equipo de gobierno la ejecución inmediata de la mencionada partida presupuestaria para dejar vacía, mejor hoy que mañana, la totalidad de la planta baja del indicado edificio. Se adjunta a la presente moción anexo las reivindicaciones de los profesionales de atención primaria para mayor información, que son los que realmente están haciendo las convocatorias de todos los miércoles de este municipio y que esperemos que cada vez acuda más gente. 120.000, jartzen da asterisko bat. Ez, baina pasauko dizut. Bai, bai. Por nuestra parte, bueno, a raíz de algún mensaje que nos has enviado con datos y demás, me he preocupado por conocer y saber un poco datos, y veo aquí que en la hoja que nos planteas en la parte final, en cuanto a agendas asumibles de calidad con un límite de 30 citas diarias, la realidad es que el centro de Ordizia tiene una media de 25 citas diarias por médico. No, bueno, con lo cual... Es porque es genérico. Yo he dicho que el problema no solamente es en Ordizia, sino que es en genérico y es una media genérica. Lo que afecta más a Ordizia, aparte de... Hombre, 25 a 30 tampoco es mucho. De todas formas, si vas los miércoles a la convocatoria que hacen, verás cuál es la queja, que igual es importante. Y de los carteles y las fotos que mando yo a las redes sociales aparece claramente cuáles son sus quejas. Y son sus datos, no los nuestros. Vale, de todas formas, veo un poco incompleta esta moción. Digo, porque estás exigiendo al gobierno la ejecución inmediata de una partida, pero bueno, la realidad es que en los presupuestos del gobierno vasco hay una partida para ejecutar la obra y precisamente tanto Podemos como EH Bildu han votado en contra de esa partida. ¿De qué partida? ¿De la obra de qué? La obra para la ampliación del centro de salud. La realidad es que en el Parlamento en diciembre... A ver. Sí, hoy lo he... Hoy... No fue en contra de la obra, Fue en contra de la ubicación de que del archivo que no tenían. María Jesús, te estás equivocando. Está hablando de Te estás equivocando. El Parlamento, María Jesús, el equipo de gobierno de vasco presentó sus presupuestos, no recuerdo cuándo, de diciembre, no sé en qué fecha, y hay una partida para poder ampliar y ejecutar la obra del Centro de Salud de Ordizia. Esa partida que en más de una ocasión, por cierto, me has preguntado en Junta de Gobierno, aunque hace ya 2 meses que no me preguntas. El Gobierno vasco tiene en sus presupuestos una partida planteada para poder hacer eso. La realidad es que tanto EH Bildu como Podemos en el Parlamento vasco han votado en contra de que es del presupuesto y por ende también de esa partida. No. Josemi, se le llama demagogia. Total. El EH Bildu al menos, EH Bildu, no, yo a lo tuyo, a la propuesta todavía no hemos pasado a debatirla. EH Bildu en el caso al ambulatorio de tu municipio y habla con los trabajadores que están allí y con los usuarios. A eso se llama bueno, esto. Pues ya me acerco también. Habla con ellos. Ya me acerco también y ya hablo también. Bueno, y hablo también. Bueno, en cualquiera de los casos tenemos un compromiso presupuestario en este ayuntamiento de que ese espacio se quede vacío ya. Y además ya sé que ha estado el arquitecto hoy al mediodía, creo, ¿no? En el ambulatorio. No. Ha habido un arquitecto del gobierno vasco ayer. Estuvo ahí el arquitecto del gobierno vasco. Bueno, pues a ver de dónde saca la partida presupuestaria para hacerlo ahora. ¿O que se viene a pasear o así? O... No. Ah, bueno, pues bueno. En cualquier caso, nosotros sí tenemos un compromiso en este pleno, partida presupuestaria aprobada de 120.000 euros para que eso se desaloje inmediatamente. Bueno, la realidad nosotros exigimos, es que eso se desaloje inmediatamente. Se puede quedar, se puede desalojar y puede quedar vacío. Bien. Y si no existe partida en el gobierno vasco, se va a quedar vacío, sin nada, y de esa manera tampoco vamos a poder atender ni mejorar los servicios que el Centro de Salud de Ordizia se merece también. No. Bueno, por nuestra parte... La casa se empieza por abajo, no por el tejado. Se empieza por los dos lados. Perdone, señor alcalde, le recuerdo que usted presentó como punto urgente el que se aprobase una cantidad para que se desalojase aquello, ¿verdad? Todavía estoy con la urgencia. Bueno, nosotros por nuestra parte, bueno, los datos todos los hemos conocido ahora, ¿no? Nosotros nos vamos a abstener de momento, ya contrastaremos toda la información, contrastaremos nuestra posición en el gobierno vasco también, pero sí es cierto lo que dice el alcalde, es que si no se puede iniciar la obra, porque no tenemos presupuesto al 100%, el vaciarla ahora no tiene mucho sentido, obligaría a hacer muchas historias de traslados y hasta que tengamos seguro que se puede hacer la obra, cuando se pueda hacer la obra, entonces se desalojará y se actuará. Pero es que no me parece de recibo. Iñaki, el PSOE en contra de ¿cómo puede ser que sea urgente allá en el mes de mayo? O sea, como equipo de gobierno, la urgencia... propongo como urgente una aprobación para desalojar eso y ahora ya no es urgente. ¿Pero qué consigues? ¿Qué pasa? Que entonces no había partida presupuestaria y ahora ¿qué no? consigues con el desalojo? No, a ver, ¿y qué conseguías en mayo? Si no tenías partida presupuestaria. Sí. Hombre, por favor, que esto no funciona así. Bueno. Ya te digo yo, y traeré el dato, que yo pondría la mano en el fuego que había partida presupuestaria y que hay partida presupuestaria. Sí, no hay problema. Bueno, aldeko bozkak, kontrako bozkak, abstentzioak. Bueno, alderrekutan jarraitzen dugu. Oso luze jun da eta nik azkar bi galdera edo aipamen bakarrik. Bueno, bat eskatu diate galdetzeko mesedez, bueno, ez dakit Ana o zuri edo zuzenean bueno, alkateari galdetu behar dioten, baino ez, gauza da galdetu diatela bueno, ba, Naturkonetik ea aurreko plenoan hartu gendun erabakian, ba, bueno, pleno honek onartu zuen, bueno, ba, badakizue pinun gaixotasunaren kupre tratamentu horren aurrean, Bai, Naturkonena, eta hor, bueno, ba, azkeneko onartu gendun azkeneko puntu edo ebazpena izan zan, bueno, ba, bai jakinaraztea Eusko Jaurlaritzari, hiru foru aldundiei, Espainiako gobernuari eta egurraren sektorearen ordezkariari, Baskegur, eta baita ere komunikabideei erabaki horren berri emango zitzaiela, eta bueno, ba, galdetu diate mesedez, eskatu diate galdetzeko ea hori nola dagon, ze komunikabideetan ez dutela horren berririk jaso. Orduan, bueno, ba, horri eskaera da horri erantzuteko mesedez, eta hori da niri. Tramite, nik ustez sinatu ditugula ja danak eta printzipioz, bai, nik, bai. Bai. Ba, sinatu egin behar da. Suposatzen dut ziurtagiri hori sinatuta dagoela, baina uste Bueno, nik ustez sinatu ditut, eh? Bai Espainiako gobernura eta hainbat diputaziotara bidaltzen. Ustez. Beraiei nik uste dut eskaera beraiek egin notifikazioa azkenen nola beraiek sartu zuten, bai, ez da, Naturkonen izenean dago, nik hemen registroan sartu zuten, guain ikusten ari nintzen telematikoki eta eskatzailea berez da, orduan, bueno, telematikoki zuzenean erantzun da, nik uste dut nahikoa litzatekeela. Azkeneko puntuan jartzen du komunikabideei eta gero jartzen du Eusko Jaurlaritzari, hiru foru aldundiei, Espainiako gobernuari eta egurraren sektorearen ordezkariari. Baina, bueno, mozioan dago, Hori alde batetik, eta gero bestetik plenoa oso luze jun da eta ez daukat inongo asmorik gehiago luzatzeko, baina, bueno, gaztetxearen, mediku etxe zaharraren eta gaztetxearen eraisketaren inguruan, eraispenarekin, bueno, ez daukat inongo asmorik ezer galdetzeko, nik uste niretzako gauzak oso argi daude, baina bai galdetuko nioke, bueno, ez dakit udal gobernuari, neurririk edo hartu dan benetan eraitsi dan eraikuntza hori katalogatzeko eta gordetzeko. Udal artxibategian ez dago planorik. Eta benetan iruditzen zait harrigarria beste izen bat ez erabiltzeagatik, fatxada hortan zegon armarri hori oso polita izan daitekena, baina inolako balio historiko artistikorik ez daukan armarri hori gordetzeko, halako esfortzua edo egitea, eta nik dakidanez, eta galdetzen dut horregatik, ea benetan besterik ez baldin bada, eraispena baino lehen eraikuntza horren katalogazioa eta planoak jaso diren, ze aurreratzen dut udal artxiboan ez dagola, ez dago eraikuntza horren planorik, eta ez baldin bada jaso, ba, eraikuntza horren informazioa, ba, betirako galdu da, eta Domingo Nanoren azkeneko lana izan zen.